Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon dizuela eta ongi etorri bigarren kafera. Nondik entzungo gaituzue gaur? Sukaldetik, kotxetik, edo menditik. Gaur Midori no hilda, berdetasunaren eguna. Urte bakoitzeko maiatzaren 4an ospatzen dute egun hau Japonian. Eta helburua natura kontenplatzea da. Midori noi zoriontsua denoi, ez liguke kalterik egingo natura gehiago zaintzeak. Beste herrialde batzuetatik ospakizunak inportatzen ditugu, beraz, Midori no i ere ospatzen has gaitezke. Gure baitango lurraldetan non geratzen den denbora, non ez dagoen arnazbideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen erraldoiaren ondora, igonazazu nire mendira, zure gailurretik gora. Bera jaio zenean oraindik etzen egun hau existitzen, baina egutegian topo egin dute Midori no ik eta Bill Mollisonek. Izan ere gaurko egunez jaio zen ikertzaile, zientzialari, irakasle eta naturzale australiarra, permakulturaren aita. Permakultura gizakiok lurrean kokatzeko sistema jasangarria eta harmonikoa da, inguruan integratzeko modu egokia, kontsumismotik kanpo eta naturaren baliabideak errespetatuz. 3 dira permakulturaren oinarriak: lurra zaintzea, pertsonen beharrei erantzutea baina eragilketarik gabe, gehiegiri gabe, gehiegikeririk gabe eta soberakinak konpartitzea. Naturarekin bat, sustrai berak du eska. Con Jamaikan 40 gradu, dantatzeko beroegi, eskamantxotu eta lazaitu, zazotu terrenei. Negukotzak iritsiko da, baina berokia eskegi. Hanka bizkorrago mugitzazu, eta martxa segi. Naturarekin bat, sustrai Naturarekin bat egiten jarraituko dugu. Gaurko egunez jaio baitzen Thomas Henry Huxley 1825ean, naturalista ingeles garrantzitsua izan zen. Medikuntza ikasten ari zela, itsas armadan kirurgialari laguntzaile sartu zen, eta 4 urteko bidaia bati ekin zion. Aukera hartaz baliaturik urpeko bizitza aztertu zuen, eta itzulitakoan ozeanoko hidrozoen historia argitaratu zuen. Aitzindari izan zen biologia praktikoaren irakaskuntzan. Londresko School of Mines delakoan zoologiako irakasle izan zen. Londresko Royal College of Surgeonsen anatomiakoa. Royal Societyko lehendakaria eta barluzea. Ekarpen handiko obra du: biologia, anatomia konparatu, paleontologia eta antropologiaren alorrean. Gizakien eta tximino antropoideen antzekotasunak aztertu zituen obra ospetsu batean, baina ez zuen inoiz ahaztu bere ibilbide profesionala itsasoan hasi zela. Orain itsasoa gara, orain itsasoa gara. Orain hemen gaudela, bide gurutzean, utz ditzagun beldurrak atzean. Aizu, Thomas Huxley izan zitekeen The Old Man and the Sea liburuaren protagonista. Izon zaharra eta itsasoa. Gaurko egunez 1959ean Ernest Hemingway idazleak Pulitzer sari irabazi zuen The Old Man and the Sea lanagatik, bai? 53an. Kuban idatzi zuen 51an eta hurrengo urtean argitaratu zuen. Hemingwayren azken fikziozko lana izan zen, baita entzutetsuena ere. Protagonista Santiago da, Kubako arrantzale zahar bat. Por el palma llevaba carros de colores, parecía la cumbiamba, carros de colores, parecía la cumbiamba, y de pronto surgió una reina esperada, y de pronto surgió
Euskaraz liburu honen bi bertsio daude. Bata, Agurea eta Itsasoa izenburupean Angel Goenagak itzulia eta Itxaropena argitaletxeak argitaratua 1963an. Bigarrena, Elkarrek argitaratu zuen Jose Mari Iturraldek egindako itzulpenarekin. Lehenengo bertsio hori oso berezia da, 1963ko abuztuaren 21 Jose Artetxek Ernst Hemingwayrekin enkontra egin baitzuen Donostiako Maria Kristina hotelean. Euskarazko argitalpenerako Hemingwayk egile eskubideak doan eman zitzan eskatze aldera. Eta solasaldiaren kronika egin zuen Agurea eta Itsasoa liburuaren hitzaurrean. Zatitxo bat ekarri nahi izan dizuegu. Joan nintzan astiro hotelera, bertako saloi zabal eta ederrak gutxik zeuden. Udara igande arratsalde hartan inor etzan agertzen, danak noski korridan ziran. Halako batian gazte erren bat beste bilagunekin, eseri eta zezenetzat hitz egiten ari ziran, errena ezagun zitzaidan, Julio Aparicio toreadoria, jende apainez betetzen ari ziran saloiak, halako batian Hemingway bizarduna agertu zen, Doña Mariak gerturatzeko kinu egin ziren, baina etzan erresa idazlearekin elkarrizketa. Ez bain nintzen, ni bakarrik berezei. Ate ondoan jarri nintzen ausarki, eta aterako zan une hartantxe bertaratu nintzaion. Baita ere hitz gutxitan esan behartzana. Mendinguru hontako hizkuntzan agertu nahi litzake zure El Viejo y el Mar. Baimena ematen aldezu? Eta baimena eman zuen. Itxasarriak ipintzen banan-banan. Zoriona... Imaginatu nahiko nukenik Hemingway agertzen, Maria Kristina hotelean bizar utzi xamarrarekin, ez da egite, haren modarako interes edo joera ikaragarri izango zen, oiena? Bueno, gure gonbidatuak, igual, esan diezaguk, ez pentsatzen du. Bai, ez, Met Galatik etzen pasa orduan. Ez, baina bere biloba bri bai. Bai. Eta, ze aski horri buruz egingo dugu gaur, Maria Romero Lauspiurrekin, maiatzeko lehenengo astelenean ospatzen den Metropolitan Museum of Arts Instituten ekitaldiaz. Eta Bilboko alondegiraino ere bidaiatuko dugu, gaur bertan antxe estrenatuko dute Insumisas Mujeres Saharauis en Lucha dokumentala eta Egoa Institutuko Irantzu Mendia ikerlariarekin. Hariko gara, proiekzioaren eta ondorengo solasaldi horren inguruan. Eta kafe hutsa hartzera Maitane Azpiroz Loidi etorriko da, trapezista, dantzari eta sortzailea. Agien buruz bera jarriko gaitu kontuz. Eta astebururako planen zerrendare osatu dizuegu, gero ez esan sarrerarik gabe geratu zaretela guk garaiz abisatzen dizuegu eta. Bai, hori da, familia sareka da. Tuntun platz, nien naiz Dublinen egon, bailarra gora. Zuk ze ikusiko duzu? Nik momentuz, zor duden, 4 eta 13. Maiatzak 4 ditu gaur eta osteguna da, eta gaurko saio hasi beharko dugu. Ongetorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Aizu, arratsaldeko 4etan hementxe abiatu dugu saioa Oiana Maritorena eta biok bakarrik, baina bapatean pin papun pam papin pampun, hemen familia azten ari da eta gero eta gehiago ere bagara. Oiana Maritorena genbe, arratsaldeon. Arratsaldeon. Maria Romero Laspiur, arratsaldeon. Arratsaldeon. Goiuri Ezeizarandian ontzinean, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zorionak. Jo. Izketan ari zeizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 579 garrana du, maiatzak 4, arratsaldeak 4 eta 14, gu ere 4, zuekin batera sardina bakalau, naiz erratian zarete, bigarren kafea, eta ez dute Marian itorik hartu, naiz eta hori zen plana, baina zuentzat saioa prestatzeak estutu gaitu egun guztian zehar, Goiuri, gero hartuko du eguzitan gara gardutxo, bale? Gero nago. Segatik? Bueno, aurreko batean iraserre zinen, baina beste norbait egin, hobi horrela. Ui, zinekin azerratu nintzen. Julenekin? Gero kontatu.
Santanara Noala Santanara Goiz-goizik egun ona Atera da Kaixo ala, bio bakarrik, inoiz egin dezue? Egin zer, Oianak eta biok irratsaioaren hasiera? Elkarrekin biok bakarrik. Uste dut bai, ez? Ja, nik ere zalantza izan dute, bakar, earkin deu ba. Bai. Eta bestelakorik bazen galdera, Gorka, ez. Dantzan egin dugu? Dantzan? Eta... Bai, dantzan. Bai, dantzan zerbait, bai. Zose. Baina jana dantzan dani piano jotzen ere, bai. Baina hortik aurrera, ez du, ez dakita, ez kantu emanaldirik egin. Bueno, ni kantuan eta Oiana dantzan ere hori egin dugu. Oiana. Bueno, egin ditugu, gauza. Irratsaioak egin ditugu, gauza eskin ditugu. Bai. Eta pulamentoa jarri bizitzetan. Bueno, guretan izan ezik. Bestenetan. Asteburuan joango naiz poltsikoko antzerkira Donostira gomendatu Oiana. Zuk Agenda entzun. Agenda eta hortxe proposamenak. Goiuri ez Zarandi arratsaldean. Arratsaldean. Gaur aserrea beste modu baterako balin bada gauza hona da, Bai. Basik. Oso pozik nago. Konta ezak eguzerrati doan Goiuri ez Zarandi pozik? Bai. Hori azure maite du da? Ez dut maite duta ekarri. Ba, hoxe da. Ez? Nik uste hoxe dala. Bai. Bale, hori izango da. Bale, baina Oianatik hasiko gara, ezkerretik beti ez dela. Beti berdi. Oiana Maritoren agenbe, zer maite duzu? Ba, gero eta zaila goiten zait, beti gintzai zaila uste dut, ez? Ez, baina, bai, bakizu zergatik iten zaidan zaila, askotan oso gauza pertsonalak esaten direlako, eta konturatu gabe, zuekin konfiantzan dago, baina karo, hor dago, batean, ezautzen ez gaituen jendea. Eta orduan batzutan, justo biluztu egiten gara, horixe. Gustatzen zait edo maite dut eskuzabala den jendea, eta leku seguruak sortzen dituen jendea. Hau da, duela gutxi, talde batekin elkartu naiz, non bakoitzak, gure kontutxoak eta azaltzen ditugun, ez dugu elkar ezagutzen aurretik, eta ni oso berria naiz taldean, talde honek denbora darama, eta oso leku seguru bezala sentitzen dut. Eta naiz eta ez ezagutu, olako askatasuna sentitzea hitz egiteko, zure gauzak azaltzeko eta, oso politia iruditzen zait, eta oso eskuzabala besteak entzuteko preste egotea, beraiena konpartitzeko preste egotea, eta asko gustatzen zaizkit olako espazioak. Ze askotan, behar izaten ditugu edo batzuetan inguruan ere baditugu gure lagunekin, eta baino beste pertsona batzuekin hitz egiteare oso lasaigarria izan daiteke. Eta maite ditut olako espazioak sortzen dituen pertsonak. Bete diru Kuba inguruan jarraituko dugu, ze Hemingway Kuban idatzi zuen gaurko sarreran aipatu dizuegun lanura, hainbeste buelta eman, eta euskarara ere Hemingwayen baimenarekin iritsi zena, eta Kuba inguruan Ruperrez gain badugu horrelako kantu ederra sortu zuen, beste musikari bat, zerbait gazteagoa, baina nagoeneko ibiblide luzea egindakoa. Zer dago Juri? Hori da, tekitisa bat auspoa astintzen, bilau sheik egiten. Hau, asmatu behar dut zein den? Zeinena dena besti hau, baino azkar. Ez dakit zeinena den. Bai, badakizu. Xabi Solano da? Ez. Euskal trikitilari bada. Kuban disko bat egin duena, beka batekin. Hoi, ja bestuan hasi da. Ez denago. Bai, bazenekin. Inez Osinaga da, baina, klaro, abesten hasi danean jakin dezu. Ez, Durangon azaldu zigulako oso ondo dana. Eta bere diskoa erosi nuen. Egia da. Eta kantu tzarra egin du, disko tzarra, baina kantu hau, Lore Argaraterekin, Lore Argarate aka amaika. Nikinekin amaika zanik, Lore Argarate. Enuen parekotasun hori egiten, baina tira, Lore Argaraterekin Mauriziak ez dau inor hil emanaldian elkartu ziren, artean Olat Salvador ere hortxe zela, eta proiektu ontarako ere Olat Salvadorrek parte hartu zuen, baina, uda berri xan abana, Inez Osinaga eta Lore Argarateren arteko lana.
itxasuari begira hasi dugu gaurko saioa eta itxasuari begira jarraituko dugu, baina Goiuri ez Zarandia zein da zure maite duta? Konturatu naiz, pentsatu da neukala maite duta. Bai, Bai, orduan, bi dauzkat. bestean eretzat. Zen nire maite duta ere bada. Bale, orduan, etxetik nekarrena. Hori da. Nik atzo irratsaio honetan, maite duten tartean, Unai Maleskiren Hau ez da poesia liburuko pasarte bat aukeratu nuen, maite dut gisa. Oso motza da, beraz errepikatu egingo dut, zeren eta agian atzo norbaitek ez zuen bigarren kafea entzun, eoiana. Bai, zute zarin naiz. Beraz, entzuna di. Nik ere ezin izan nuen entzun. Baina zure Instagramen ikusi nuen Lotxagabeak. Bueno, zatitxo. pasartea hau da. Planifikazio estrategikoa izena du. Hau da, zure bizitzan egin beharrekoa, hemen gidaliburua sekulakoa. Lehenengo urratsa. Puntu eta koma egoki darabilen norbait topatu. Irakurri nuen, zuri irakurri nuen. Bigarren urratsa. Anomalia horretan serio fokuratu. Eta hirugarren urratsa, bortizki maite mindu. Hori da plana. Eta nik esan nuen irratsaio honetan, horixe izango zela nire bizitzako plana hemendik aurrera. Eta entzule batek bidali zidan beste pasarte bat. Baino Oiana Aranarena Lazunak azkazaletan liburukoa. Eta Oianak dio liburu horretan. Puntu eta koma. Puntu eta koma izan nahi nuke, nola egin dakienak bakarrik erabil nazan. Geldi dadin, baina ez betiko. Toma! Wow! Earra? Zoragarria. Damba! Beraz, beste entzuleren batek, puntu eta komari buruzko beste pasarte bat topatzen badu, bidali, ze haizu. Azkenean bihurtuko da bai, nire bizitzako plana, asunto hau. Zuek bazareteola ortografia akatsak muga ezinbesteko tzat hartzen dituzen horietakoak? Esan nahi duzu harreman bat asterakoan? Hori da, bai. Alegia, imaginatu ligatzeko aplikazio bat dela. Edo garai batean, Messenger bitartez ligatzen genuen garaiaiek. Zuk igual ez dituz ezagutu Goiuri. Ez, baino kaixo maitian adibidez. Oda, kaixo maitian, bai, baina, kaixo maitian, edo Instagramen. Bai. Instagrameko lehiendo urbana hau, egia esan, ez da egit, gertatzen denoz, bapatean norbaitek jarraitu zaitu, eta zuri iraganeko 3 argazki, Maria eman diola, ez? Like, hori. Inork esplikatu digu hor badagoela, pixkat, kaixo zemuz, bat, ez? Claro, a ber, egia da niri jatala pasa baino izolakorik, nik marka baten, eta baten bi argazki, ez a ber, despistauta dabil, como, baina ez duzu zondu lortzen, baina hori ligatzeko era hori Instagramen existitzen da. Existitzen da, hori diote. Imaginatu, hasi zare leizketan, eta ortografia akatsekin hasi zaizula idazten. Niretako depende ortografia akatzak, baina badago gauza bat kriston nazka baten ez dana niri, dala, erderaz hitz egiten dutenian jendiak, kiero kukin ipintzeak, barik ipintzen dagoenean, kiero kakin, eta horrelako gauzak. Iruditzen zait, zer gaitek itzen dozu hori? Hori da lehen mezu, baina hori da lehen mezuak moztu egiten genitulako letretan, ez ordaintzeko gehiago, eta jende horrek, hola jarraitzen du jazten. Ja, baina gaur egun, pasadira urtiak hortik. Bai, baina, batzuk. Zuri Goiuri egokizu zaizu. Baina nazka baten ez da, como ze gaitxik. Mezuetan hitzak aurreztu behar izatea? Bai. SMS-etan. Bai. Vale. Bueno, gero Twitter etorri izan, 140 karakterrekin ere horrelako ozak sortzera. Beraz, baina ez diazu esan. Baina alata guztiz ez duzu ipintzen. Akatsaren araberakoa. Akatsaren araberakoa. Akatsaren araberakoa. Nik aitortu behar dut horrelakoetan, ez? Sare sozialetako lizunkerietan, normalean, nire izena ondo idazten badute, ja aurrera. Ze inork ez dit ondo idazten izena. Orduan, agian, noiz baita egokizu zait, norbaitek idaztea, keixo Goiru. Hartuko dugu garagardo bat? Ez, ikasi nere izena. Goiru, ez bat, ez bi, ez 3. Hori. Badakat lagun bat, beti igotzen ditula, sare sozialetara kapturak, laneko emailean zelan jendeak idazten dion izena. Wow. Eta beti dira, izen batzuk, esatezu zelan inventatu duzu. Eta zer du oso izena berezia edo? Ez, Markel leitzen da, ez da haina raroa, baina, ez da hemen bizi. Baina lata guztiz ez dakit, ostaizka bat. Bai. Ostras! Egia da. Badakizu zer den
anortografofilia. Hori izango da, hori. ez zaizula gustatzen norbaitek gaizki izan denean. Kontrakoa. Excitazio sexuala ortografia katxengatik. Benetan? Ez da existitzen. Bueno. Ez dut inor ezagutzen. Hombre, hainbesteraino, ez? Ez? Gustu izatea. Osa, ezagutzen duzu norbait? A ber, dago jendea kakarekin harreman sexualak izate gustatzen zaiona. Bai, badago jendea raroa da. Denantzako da baino, martzena. ez dakit. Anaia atxerekin idatzi du. Ze erotikoa. Nau atxerekin. Claro, es que dauz akatz batzu direla oso zaiak en plan ondo hartzeko, osea. Bai, baino Ikusi dezue Iker Laurobak Instagramen jarri duena gaur. ETB-ko zea, ez? ETB-ko gaur eguneko argazki bat jarri du eta bueno, ez dakit zeri buruz ari ziren hitz egiten, jaurlaritzari buruz edo politikari buruz, baina jartzen zuen hortxe lerro burua zen desadostasunak. Desadostasun? Osea, biak gaizki datzita aurrera jarrituko du akordio honek. Baina bietan gaizki eta gainera, osea, ez zuzenketa bezala, bueno, aldaketa egina. Desadostasunak eta desadostasunak bietan oker, baina bi modu desberdinetan. Desadostasunak, desadostasun aurrera jarraituko du, ez? Hori izan esan. Desadostasuna bi aldiz txartipinita bera desberdinetan. Baina bera. Hori da. Ja, ez dauzkat inguruan euskeraz gaizki egidazten ditu, oza, ez daizkita diak etortzen? Bai, egon aldira. Eta zuk ez dezu erantzune, Baina... Ea zuretzat hori red flag den edo ez? Bai, akatsaren mailaren arabera, ez dakit red flag ez dut esango, baina bai pixkat. Akatsaren mailaren arabera, pertsonaren hizkuntza mailaren arabera, ez diozu berdina eskatuko, ez dakit ez? Tolosar bati edo duela 3 urte Ukrainatik etorri zen pertsona bati. Noski, ados, bai. Horregatik, red flag nuke esango, baina eragina baduela, bai. Pixkat, Claro, nik uste dela dana depende akatza. Bai. Depende akatza eta depende bai zenbaterako akatz horrek dakan zer ikusia pertsonarekin. Ez dakit. Beraz, hemen inorezkara anartografofilikoak, ez eta enekin ez gaitu erakartzen akatsak. Hola, oso naziak ere ortografiarekin ere ez, baina, bueno, hor dago. Itxasoari begira, pasako ditu miaga, eta olatuak aitzarekin dantza galdua doa. Itxasoari begira, esarkatuko zaitut, hau dena maitzean, hau dena maitzean. Maria Romero Laspiero eta zure maite dut azin da? Bare, nire maite duta da jatea. Osa, jatea gortzen zaidala. Hori da nire maite duta, eta bueno, eske justo aurreko egunean eukinean afari bat, lagun bat zuen etxean, eta hitzaketan zuten zelan beraiek, gustoko duten sukaldatzea, gustoko dutelako jatea. Eta egia da, konturatu da nahiela ez, askotan, goze barik nesauzanean ez dakazula gogorik sukaldatzeko, eta batzutan ez, dakasunean goze pilua, itxen dozula zerbait, holan bereziagoa, eta ikusten dela bebai, zeineri gurtzen jakon jatia, eta horrek normalki gehiago sukaldatzen duela, ez jakonari gustatzen baino. Batzutan ez da pasatzen hori. Baina bai, egonien hori ez da baidatzen, eta gero, konturatu ginen bebai, zelan, janari batzuk, momentu batzu, eta iruditu dal jatzuz, la bomba, oza, imaginau, Olako gauza bat oso simplea. Espagetiak, ez dakit, txampiekin. Holan, gauza bat korriketan itxen dozuna. Egun baten, derrepente, iruditzen jatzu, zelan hain askar, itxen dan zerbait, hain goxua gonaldan. Eta gero, azte bat, berandu, jaten dazu berdina, eta sin más. Ez zelan, depende zelan zauzen zu, janari bat, iruditu da jatzun la bomba, edo ez. Eta gero bai, zelan, ez zukaldatu dozun zerbait, ez jatzun gustatzen hain beste norbaitekin baldin badu, bezala edo, bestiak itzen baldin badu, ez? Batzutan gehiago gustatzen zaizula, zuk nola egiten duzun besteak. Berak esaten du besteak nola egiten duen. Berdina egin da, baina zuk sukaldatzen dozunean gero zaporia, niri
Nahiago dut gustatzen. Bai. Hainbeste gustatzen. Segaitxek gertatzen dan hori. Bueno, hori izan daiteke adibidez. Ez, igual ordu bat olan sukalatzen zerbait superberezia, eta gero ez duzu hain goxua topatzen beste norbaitek sukaldatu balin baseba moduan. Bueno, beste norbaitek sukaldatzen dizunean badagoelako hor beste elementu bat, ez? bai, ez? Maitasun puntu Zuretzat, bat, edo. zurekin egoteko. Hori da, zurekin egoteko, prestatu dizut, zugan pentsatuz. Bai, kuriosoa da hori, ez? Baina guk gurea egiten dugunean ere apreziatu beharko genuke, ez? Guk guretzat ere zuretzat ari zea maitasunarekin egiten. Bai, baina Ez daki batzutan ez dugu, bai, baina hori bat, nioz ez zorrotzagaren gure buruarekin esan nahi nuen, ez? Eta agian hori ere alde batera utzi behar dugu, eta esan, beira, erra dau, ba? Bestak egiten dunean ere, bai, baina beti gu txaka, fustigatzen. Bai, gehiago fustigatzen. Txoko. Eta bai, eta bestakit, eta oso polita dela sukaldatzea, eta beste entzat sukaldatzea dela maitasun kontu bat, bai, ze azkenean gure gurasoek guretzako zerbait prestatzen dutenean, holan asteburuetan, gutan pentsatzen egiten dituzte askotan platerroiek, ez? En plan, Mariari ze gustatzen jako. Hori egingo dut, ez? Hori oso tipikoa izaten da. Larumaten etorriko da, prestatuko diotez bere entxalada kutxun hori edo bere... Hori noiz benka juten zarenean. Hori da, bai, ez, ordune Piloto automatiko da, katipinetan dela, está listo, baina bai. Polita dela hori. Ba, izue, labak eta 32 minutu dira, eta nik nire maite dut esan behar dut aurrera egin horretik, eta maite dut pixkate, bueno, lapurtu ez, nire maite dut ere bada, baina lapurtu dut, nire maite dut da, gaur Goiuri Ezeizarandiak bere gida baimenerako azken azterketa gainditu duela, eta, ospakizuna egingo dugula. Zorionak! Horregatik gaur saio hasieran inork entzun bagaitu, esan dudanean aserrearena, aurreko batean aserre zegoen gainditu etzuelako, eta baina aserre hori nahi zuen norbaitekin kanalizatu, eta orduan, Norbaitekin ez? Nerekin. Bai. Ni jo nahi nindun, etzuelako berak gidabaimeneko azterketak gainditu. Bai, ez, gidabaimenetik etorri nintzen irratira, gure laborategira. Eta Inigo izan zen, atetik sartu zen lehenengo pertsona. Orduan, jazta. Eta, tokatu zaizu. Diana, pum. Bai, jo egin nahi zaitut. Eta bigarrenian gainditzu duzu? Bigarrena izan da? Ez dugu esan guzen bagarrenean, Maria. Ez gara xeetasunetan. Zertarako? Nik 3garrenian ateran neban eta bebai kostata. Maria 3garrenean izan. Bueno, hori ondo da. Atzo lagun batek esan zidan, zu errepidean zaudenean, ez dago karril bat lehenengoan aprobatu duten entzat, beste bat bigarrenean. Denak bide berdinetik joango gara. Eta esan nuen, gira egia da, ni pixka bat diru gutxiagorekin, azterketa gehiago ordaindu behar izan ditu dalako, baina denak errail berdinetik. Bai, eta aurrenekoan atera duenak, ez du 3garren atera duenak, baina hobeto gidatzen. Sorte kontua da, asko, behintzat, eguneko handi bat sortea da. Zoria da. Eta bai, baino gainditu dut, eta sekulako lasaitu hartu dut, eta sentitzen dut, ez dakit, 20 kilo kendu ditu dela gainetik, ze hori, pixagat izan da prozesu luzea, eta naiz eta ez, nintzen egunero joaten autoeskolara noski, egunero neukan buruan, hortxe txoko bat hartzen, beste gai interesgarrientzat izan beharko luken txoko bat hartuta zeukan gidabaimenaren asuntoak. Eta eskerrak. Eta egia da, 29 urte dauzkat, eta ohikoena lehen behintzat, asko aldatu da gauza, baino lehen behintzat zen 18 urterekin autoeskolara joan, eta orduan egitea azterketa. Eta presio maila desberdina da. Ez nuke esango zer dan erresagoa, edo 18 urterekin, agian ez daukazu hainbesteko konfiantza zuregan, edo ez dakit. Bueno, bildur gutxiago bai. Baina baita bildur gutxiago, eta nik baneukan presioa, zein inguruko jendeak esaten zidan, baina 29 eta oraindik ez daukazu. Aizu, agian ez dut sekula edukiko, eta ez da arazo bat, ez dakit. Niko getan marrekin ateran, Ez da derrigorrezkoa mundu guztiak. Bakoitza bera momentua daka. Eta ez da derrigorrezkoa mundu guztiak eukitzea. Hori da. Karneta, badau jendeari. Neri adibidez ez gata bat ere gustatzen gidatzea. Txarto paratzen da gidatzen. Agian mundua leku hobeago bat izango litzateke, jende gutxiago gidatuko balo. Badau jendea. Badaukagu auto gaindosi bat gure herri eta hirietan. Beraz, aporai. Independentzia ematen du. Baina, egia da, hori mundu guztiari ez da jakola guztau behar gidatzea. Baina espaldi dagoatek esan zian, gidatzeak askatasuna ematen du, baina kendu ere bai. Eta momentuan nenion, eko gaztetxo nintzen da, nenion nola oso ondarrapatu. Denborarekin egia da,
arrazoi puntua baduela. Bueno, gainditu dala. Ematen dizu askatasun Bai, puntu bat, baina bai. kendu ere bai. Goiuri, zorionak! Hau esan da, gaurko saioa abiatuko dugu, Maria Romero Laspiorrekin, eta Goiuri Zeiz Arandiarekin, eta Oiana Maritorenarekin, eta nirekin, Met Galaren inguruan aritu behar dugulako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. On me dit que nos vies ne valent pas grand-chose, elles passent en un instant comme fanent les roses. On me dit que le temps qui glisse est un salaud, que de nos chagrins il s'en fait des manteaux. Pourtant quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore. C'est quelqu'un qui m'a dit que tu m'aimes encore. Serait-ce possible alors? On dit que le destin se moque bien de nous, qu'il ne nous donne rien et qu'il nous promet tout. Paraît que le bonheur est à portée de main. Alors on tend... Maiatzaren batean, askok jai izan genuen egunean, nik genuen jai izan, baina erdizka. Baina jende askok jai zuen egun hartan, ospatu da Mete Gala, Metropolitan Museum of Arten, eta azken... Zait urteetan, baina azken urtean behintzat bai eginda bezala, Maria Romero Laspiorrekin aztertu behar dugu. Bueno, ez dakit, modaren mugarri den hitzordu bat, edo behintzat moda, sormena eta bestelako hainbat ezaugarriren mugarri den ekitaldi berezia. Goiuri Zeiz Arandia oso zale da, Oiana Maritorenaken ere bastanteko zalea da, eta nik beraiei eskerrakit zer den Met Gala, baina inoiz ondo geratu naiz gaiaren inguruko ezagutza minimo bat erakutsi dudanean Oiana. Osea, gaur erapunte hartuko ditut hemen, txintxo. Nik ere bai, Bueno, baina nik gaur pixkat egin ditut etxeko lanak, Baina utziko diogu ala ere Mariari. Bai. Mariari eta Goiuriri. Bueno, denen artean konbentuko dugu pixkat. Holan divertigarriagoa da. Bai. Bai, hori, urtero bezala, Estatu Batuetan gala hau da Superbola moduan, baina modaren gala. Osa, ekitaldi bat oso garrantzitsua modantzat, eta urtero ospatzen da Metropolitan Museum of Arten, New Yorken, eta aurtengo gaia izan da Karl Lagerfeld A Line of Beauty. Eta etorri naiz pixkat, gaur, lehenengo aldiz, bigarren kafera etorri nahi jantzita. Ai, ama, ze ona! Pentsatu dut. Bai, ez nik bai, baina zain egon gaia... Eta aurrekoak eta denak. Noski! Wow! Baina gaia aurkezteko zain neon komentatzeko, Maria, baina eske zapatak eta dena. Maria, mesedez. Etorri zara, a ber, ea ikusten duten, eskumi bitartez jarraitzen gaiz. Txain, kenduko dut ordun. Nei. Jendeak igual ez dago ikusten, ez dago kamera ikusten, porque dependen ze pertsonak bakarrik irratiti daude entzuten, baina etorri naiz alkondara txuri batekin, frakabeltzak, betaurrekoak ekarri ditut. Noski. Holan beran, Karl Lagerfelden identitatearen parte dira, eta, bueno, sin más, gaur okurri du jata, pixka gaiarekin bat edortzea. Lehenengo aldiz, bigarren kafearen nire interbentzioen historian. Hau da, gaiarekiko kompromisoa, No, eta esan du interbentzioen historian eta norbaitek eukilezake buruan txiste bat, ez? Barkatu, bigarren kafearen historian dugun kolaboratzailerik iraunkorrena Maria Romero Laspior da. Ze Oiana Maritorenaren kolaboratzaile bezala hasi zen, baina aurkezle bezala dago, da orduan ja ranking horretan ez dago lehian, Oiana. Hain nintze pentsatzen, nik zer ekar dezaket horrela nire gaiarekin pentsatukoet, ekainera bitarte, bat zaitu okurrituko, Mariari deituko diot, Maria, emon ideiaren bat. Indaiteke hori. Bai, noski. Bai. Bueno, Laspior, zure luka eskertuta, Egia da, zaila egin zaidala, ez dakatela gauzaz, ez ditut gauza asko txuri beltzean. Ze, gero ikusiko du moduan, ekitaldearen koloreak izan dira txuriak eta beltzak. Gehien bat, ze azkenean Karl Lagerfelden esentzia pixkat tonalidade hori ziren. Zeuden gehiagoz, azkenean Chanelintzat kolekzioetan sartzen zituen pixkat tonalidade ezberdinak, eta gero, beste diseinatzaileekin lan egin duenean ere beste kolore batzuk sartu ditu, baina ikonikoki pixkat hori dira bere koloreak. Eta zaila egin zait, naiz oso txuri eta beltz zalea, junto, banaka bai, baina holan kombinatuta, zaila egiten zait. Iruditzen zaizkit bi kolore
juntatzen dituzunean direla gogorrak, moduan, ez? Hala, nik esango nuke asko erabiltzen dudala, txuria eta beltza. Neri kosta bitzen jata. Nik asko erabiltzen dute egia da. Bai, ezakit. Txuri eta beltza oso gutxi izango nuke. Baina igual hori izaten ez bai, baina ez. Nik txuri beltza gutxi. Zuk txuri erabiltzen duzu? Txuria, kamisitaren bat. Nik udan asko. Ez ba. Bueno, eta bestela ere, txuria gustatzen. Bai, txuria holan udarako soinekoetan asko. Ez begiratu, hori izan denik, ez ba? Ez duk esan dezu, txuria eta beltza ez dituzula kombinatzen. Eta berak esan dizu, zaila da, txuria eta beltza elkarrekin jantzea, ez badezu txuririk jantzen. Ni, kamisita beltza jarrita daukat. Kantuntzio txuria galtzen azpian. Azkar konpon dezaket hau. Ez, eskerrik asko. Ai, ba hori, bueno, Karla Lagerfeld izan da galaren eta ekitaldiaren piramide nagusia, eta bere inguruan eginda aurten erakustaldia, azkenean, erakusketa bat egiten dute urtero, eta pixkat da ekitaldi hau, inaugurazioa, erakusketanena, eta pixkat ospakizun bat, ez? Eta ateratzen duten diru, galatik ateratzen duten diru hau, da pixkat fundazioaren diru laguntza bat, urtero mantentzeko, eta jarraitzeko moda sustartzen, eta hori den. Hori da, daukatelako sekulako gordailu bat, historiako jantziekin eta diseinatzaile handi zein txikien marrazkiekin, diseinuekin eta hori dena, guk hemen zorionez badaukagu, ez? Diru publikoarekin behintzat finantzatzen da batzuetan, horrelako ez dakitez, ondarearen bilduma bat, baina Amerikako Estatu Batuetan diru publikoaren kontzeptua da. Ez da existitzen. Beste gauza bat. Beraz, egiten dituzte horrelako gauzak dirua biltzeko eta museoak aurrera jarrai dezan. Hori da, diru aukitzeko, gero mantentzeko guzti hori. Eta gira da, beraieri ez jakein beste diru publikoa gustatzen, baizik eta celebritien bizitza. Hori da, bai. Gehiago dira horrelako gauzak. Gehiago eramaten da Ameriketan horrelako celebritien ekitaldiak eta bar. Eta horregatik antolatzen dute horrelako sekulako festa, eta urtero gaia izaten da, urtean Anna Wintourrek aukeratzen duena, eta Mariak esan duen bezala, urtengoa diseinatzaile bat izan da, Karla Lagerfeld. Bai, ez dakit ezagutzen dezuten Karla Lagerfeld, oso ezaguna izan da, 20. mendeko diseinatzaile famatuenetariko bat. Zazkenean, bera, deitzen diote pixkat modaren kaizerra. Bera 1923 urtean jaio zen Alemanian, baina oso gazte juntzen Parisera pixkat obsesionatuta zegoelako Pariseko eta moda eta artearen mundu hortan. Eta 22 urtekin hasi izan lanean Pierre Balmainen etxean, Pierre Balmain diseinatzailearen zat, eta hortik hasi eta beran karrera, ez zuen geratu ja. Hil arte, 2019 urtean hil zela, ondela 4 urte. Eta, Jean Pato, Chloe, Fendi, Chanel, etxean egin zuen lan, eta batez ere oso aipagarria, Chanel etxean egin zuela lan 1983tik aurrera, eta Chanelen berpizketa izan dela zela. Azkenean, Coco Chanel izenetikan Chanel marka zegoen pixkate astuta eta hilda, eta berak berreskuratu zuen marka, eta egin zuen hain famatua den marka gaur egun. Azkenean, berak sortu zuen, beran logotipoa, fragantzia guztien fama hori, etxearen fama, eta jendeak Chanel jantzi nahi izatea. Ez? Gaur egun, guretako igual Chanel eta Dior dira etxerik ezagunenak, guzti hau izan da pizkat berari esker. Eta, bebai, oso garrantzitsua bebai, esatea, berak aldi berean, bere marka propioa eramaten zuela, dala Karla Lagerfeld, Donostin daukala beran denda adibidez, eramaten zuen Karla Lagerfeld, Chanel eta Fendiren direkzio kreatiboa aldi berean. Iruditzen zait, pasada bat, zaila iruditzen zaila bakarrik baten eramatea, iruna eta guztiz gauza desberdinak egiten, ze azkenean Chanelen zat egiten zuen lana eta Fendiren zat egiten zuen lanak ez zeukan zerikusirik. Eta, hori, iruditzen zait, txapo eta igartzen zela oso kreatiboa izan behar horrelako zerbait sortzeko, ez? Bai, izango nuke, hiru etxe eta bakoitzak bere nortasunarekin eta hiruak aurrera eramateko, eta adin batetik aurrera
Bai. Are gehiago, aizu. Eta inbeste urtez, osea, uste dute Fendirekin hasi zen 60. hamarkadan, gutxi gora bera, Chanelekin 80. hamarkadan, eta 70. hamarkadan sortu zuela bera marka propio hartuan, osea, urte asko lanean, 3 marka hauetan. Seguro batzuetan nahastu egiten zela, eta esaten zuela, honentzat. Bai. Hau super Fendi da, eta gero, ez. Baina, bueno, orduan, Gaia izan da Karl bera eta ez Chanel. Ez, izan da bera. Asko kulertu du Chanel bai, nik Gaia uste Chanel zela. Egondala chanelismoa, ez? Bai, chanelismoa. Gala hontan. Chanelismoa gonki dugu, bai. Chanelismoa kontzeptu ez zela, zegoen. Bueno, egonda ginoren bat. Txandalismoa eta chanelismoa. Hau da chanelismoa, bai, guztiz. Txandalismoaren oso aurkakoa zen Karl Lagerfeld. Esan zuen, txandala erosten duzun momentuan, ja, zure bizitzan amore eman duzula. Esateko abe bai, egondala celebrity bat, klaro, oitu dute gala eta gero afaria, ez? Eta orduan, galarako erropa bat eramate dute, eta gero afarirako, edo geroko jairako beste erropa bat. Oso kuriosoa da, katu nik hau ez nekien irakurri egin dutegun hauetan. Ekitaldian gertatzen dena ezin dela inolaz atera, ezin dutela mugikorrik erabili, ezin dela ezer grabatu. Beraz, hemen garrantzitsua dena da, hori nola sartzen diren, eta aia kuidauz ze gertatzen den hor barruan. Gero argazkilari profesionalak. Komuneko argazkiak atera aldira. Bai, argazkilari profesionalak daude horrelakoak. Komunekoak. Komunean gertatzen dena bakarrik agertzen da. Baina soilik. Komunean gertatzen dena, komunean geratzen dela. Ez da? Bai, bakarrik komuneko argazkiak agertzen dira. Osa, kuriosa da bai hori. Bai, bueno, aipatuko ditugu look batzuk. Bai. A ber, hori, esan deguna da, pizkat chanelismoa gondela aurten, baina, bueno, jendeak, bera, pertsonaiaren pizkat ikono hartu duela inspirazio moduan bai. Ez? Eta, bueno, holan berezia bai, Karlek, berak zeukan katu bat, azkenengo urteetan, bueno, eukizuen katu birmano bat, oso famatu egin zen, azkenean Twitterren da dena, kontu propioa zeukana. Eta oinor bere erentzia zati handi bat eman dio, edo dena, ez? Bai. Bueno, ez dakit, katuak zaintzen duen pertsonaren zati izan dela. Baina, esaten dute, katuaren zat bideratua dagoela. Bai, esaten zuten hori, baina uste ez dutela usten pertsona bat ez denak eukitzea erentzia bat. Vale. Orduan, nik uste ontsen berant zaintzaileak jasuz, bueno, bai, oso gertuko pertsona bat zen, Karlen oso gertuko pertsona bat zen, eta bera jaso zuen erentziaren parte hori. Baina, bueno, katua oso famatua izan zen garaian, eta bera argazki pila batetan agertzen zen beran katuarekin, Twitterreko kontu bat zeukan, eta bar. Eta zer gertatu da katuarekin? Bi pertsonai jantzi direla, inspirazio hori hartuta. Bai. Bat izan da, Jared Leto, bai. Gainera, beran biopikaren ustote aktorea izango dela, aukeratu dutela, beran biopika egiteko aktore protagonista moduan, eta Doja Cat. Claro, Doja Cat, gainera, Doja Cat izenarekin bat, Cat. Bai. Eta, bueno, Jared Leto. Jendeak esango zuen, bizkaitar batek esango zuen, ara? Doja katuz jantzita. Guztiz, katuz jantzita Doja. Onda izate, Vale, bai, katuz jantzita, hori da. Hau, omenaldia egin diotelako txupet katuari. Omenaldi egiteko bi modu oso desberdin, Doja Cat joan da soineko batekin, eta aurpegia eta pixkat moldatuta katu itxura emateko, baina Jared Leto joan da 2 metroko katu baten barruan sartuta. Bai, Disneylandeko Mickey Mouse baten moduan, baina katu formalekin. Eta, bueno, bai, nahiko hori, bueno, divertigarria be bai, porque holako ekitaldiak honentarako dira, ez? Pixkate mozorretzeko, ez main perfecto eta polit juteko, baizik eta pixkat arriesgatzeko, ez? Hori aldarrikatu nahi dut, eta urtero esaten dut, gaia daukazue, gonbidatu egin zaituzte, gaia jarri dizuete, eta zergatik ez duzue gaia betetzen, edo zergatik ez dituzue gidalerro horiek jarraitzen. Pena ematen dit, ze uste dut ni gonbidatuko banindute, joango nintzakela jantzita, oso apropos eta disfrutatu egingo nuela gaiarekin jolasten. Bai, eske hori da, azkenean, hemen, akaso egin behar dugu urren urtean Met Galarekin kointzidituz, festa bat, bigarren kafearen laborategian, eta gaiarekin jantzita. Astelena, esan duzu, maiatzeko lehen astelena, ez?
Badukazu Bueno, batzutan aldatu itzen da, baina bai gutxi gora bera maiatza segera nahi. Osteguna ez da dia izan, Ez baina denok, ez astelenekoek. Aste osoa amet... Ez, festa bat, programa eta gero... Hilaiterietan egingo dugu. Vale. Ez, porque orduan galduko luke. Claro, egin behar da inauteriak ez diren beste Maiatzaren bateko bezperan... Afaria eta... Ordu aldaketarekin zorutan ikusten da Met-gala. Badago... Superando. Oso berando. Bai, claro, hau estatu batutako orduan egiten da, orduan, bueno. Gala ikusi gabe, baina elkartu eta bueno, dantza pixkatekin. Bai, bat banirekin. Eta oso ondo joango gineateke jantzita baiet. Bai, seguro. Nik uste dut ez beste famatu pistinara botako hauek bezala. Batzuk baten direla oso lirain, baina ez dauka Karl Lagerfeldekin zer ikusirik adibidez. Bai, a ber, sositos batzuk. Sositos. Baina beste batzuk gustatu zaizkigu, adibidez Rihanna. Bueno, Rihanna beti juten da pixkat ausarta, ez? Eta gainera agurdun dago, eta bueno, eman zion beran, bueno, ez dakit, lan zerbait berezi moduan, kameliak asko ikusi dira, bebai Chanelen simbolo bat izan da, hau bebai Chanelismoa, eta, bueno, repikatu dira asko gala hontan. Eta Rihanna zoian jantzita Valentinoren, claro, hori bai, jantzen dira diseinatzaile desberdinen jantziekin, baina denak inspiratuta pixkat gai hontan. Orduan, osea, Valentinon jantzi batekin zirela, soineko bat, gero txamarra bat antzeko batekin gainetik, eta txamarra guzti hori zeukan, lore bat bezala. Bueno, lore sorta bat bezala. Kamelia sorta bat bezala. Eta, bueno, pixka da, Toy Storyren potatu muñekoaren itxura ematen zidan. Arrautza ematen du pixka bat. Bai, claro, betaurreko jekin. Claro, eguzkitako betaurreko batzuk pestaina batzuken pegauta. Zan pixkat dibuja animau, baina bueno. Ausarta. Baina ausarta, eta, bueno, behintzat Rihannak jolasten du. Eta gaiarekin bat. Eta nik aitortu bertizuet, bere mutil laguna, iruditu zitzaidala, gaueko nire top 5 sartuko nuke. Ez que mutila gala hontan gutxi ausartu dira, Baina A$AP Rocky, dela Rihannaren mutila bai, ze joan zen oso Karl Lagerfeld, zu bezala eguzkitako betaurrekoekin, gorbatarekin, txaketa beltza eta alkandora txuria, eta gonarekin, ze Karl Lagerfeld bazen gizonek gona erabiltzearen zalea. Eta bikote bezala ematen diegu ja gainditu bat. Gainditu bat, bai. Gehiago gustatzen zait A$AP Rocky Rihanna bera baino. Eta nik galdera badaukat, hola soinekoetan isatxa luzea, ez dakit isatxa ezaten zaion, hori Mark Lagergelden ezaugarri bada zeirutu zai desientek zeukatela, ez? Hori izaten da eskaiera oso luzeak direlako. Espektakuloa egiteko. Nik pentsatu nuen bereziki honetan ikusi nituen ez oso berexiak bezala. Ez hori izaten da museora sartzeko eskaiera asko daude, eta orduan hor asko esaten dute, luze eramango dut soinekoa argazkietan geratuko da. Hemen da Blake Livelyk egiten duna. Hori da, aurten ez da jun. Eta abixatu zuen. Aldatzen zen soineko hori azkoa izan zen, ez? Aurten ez da jun. Bueno, jakiztu gure kolaboratzaien artean, batzuk animatzen hasi direla. Maialen Tellabidek idatzi dugu, esaten, Asensio, kuadro bat egin da juteko ez da itzakiarik behar. Bueno, izan beharrezkoan erekin sartzea ere. Zuk reggaetoia jo beharko duzu, esan diot, ze bat banientuten eginen momentu hortan, eta pixkatola. Eta, bueno, negoziatu daiteke, baina denak superglam jantzita. Beraz, ari garaia dagoeneko animatzen. Oso ondo. Maritorena. Ez eskakeatu zu, Ez eskakeatu, Bueno, hori, kameliak pila diko zitugu, Rihanna, Bad Bunny, ontsan aipatu dugula, bebai, juntzen horrelako traje txuri batekin eta kameliadun txal batekin, Jakemusek diseinatuta, Olivia Rodrigo bebai, Tom Brownen jantzi batekin, Anna Wintour bera bebai, antolatzaia dena, dela Vogeren, zuzendaria, zeraman bebai, holan txaketa bezala lentejuelekin eta kamelia estampatu batekin, eta gero, Maya Hawke, hau da, bezlari bat, ez dela gertu asko Vogeren lehenko portadetan, ontsa modako revista guztiak, portadak ateratzen dituzte zentzuk jundiren noberen jantzita, ez dakiz. Eta niri asko gustatu zitzaidan, beraz joan Pradaren jantzi batekin, txaketa eta soinekoa. Txuria? Eta txuria dena, holan bebai, kola batekin eta dena lorez beteta. Eta iruditzen zitzaidan minimala eta gaiarekin bat, eta bera bebai nahiko beran estiloan, baina hori. Gizu Maya Hawke
dela umazurmaren Bai. eta izan joken alaba. Hombre, a ber, hola natera da. Claro, noski. Claro, noski, bai. Genetika ona. Genetika ona hori da. Eta txuria, claro, txuria ikusi dugu pila bat ere, gala hontan, txuriz jantzita asko, eta txuria bai izan da, ikono bat Karla Lagerfeldentzat, azkenean, berak desfile guztietan, azkenengo modeloa jasten zuen eskongai bezala. Eta orduan, hori bai agertu da gala hontan. Eta, Dua Lipa adibidez, Chanelen jantzi batekin junda jantzita, 80garren hamarkadako jantzi batekin, Claudia Schiffer berak jantzitzuena desfile batean izteko eskongai bezala. Eta berak Dua Lipak eman dio beran estiloa. Neri, sin más. Neri hori aspergarria iruditu zait. Oso aspergarria. Oso aspergarria. Baina nik hori jantziko nuke hemen. Gainera anfitrioia esan, presentatzaia esan, eta sosa ikusi diot. A ber, soinekoa da oso polita eta egia da... Soinekoa oso polita. Zate oso moderna. Ez, baina egia da polita dela, 82an Karl Lagerfeldek sortutako soineko bat hartu eta hori jantztea, baino gero zer. Estilismoan, soso. Oso gaizki. Estilismoan, soso geratu. Oiana, ez, lehen mikroa itzalita zegoenean, esan dut, Dua Lipak ez darama soinekoa. Soinekoak Dua Lipa darama. Ados egon naiteke zuekin, baina nik agian niri gauza soiak, sinpleagoak, nik jantziko nukeena ikusten dut hemen. Goiko aldea adibidez asko gustatzen zen. Hori da, Met Galari eskatu behar ez dioguna. Hau da, ez da zerbait ikusteko eta, nik jantziko nuke. Izan behar luke, justo kontrakoa. Ikusi eta nola ausartu den ausarta baina hori jantztera. Ausarta baina ondo. Azkenik moda mundua ez dut ulertzen. Claro. A ber, gero adibidez, egon dabe bai Elfanin, dala, aktriz bat, eta bera, junda eskongai bezala jantzita, erramo batekin, lorasko biadema batekin, eta bar, oso eskongai txurarekin, eta berak Vivian Westwooden soinekoa zeraman, eta gero horrela, kritikatzeko pixkat, eta hemen ez dutena sartu nire komentariotan, zelan da, Alexa Chang, ez dakit ikusi desun zelan zoan. Claro, ez dut ulertu beran luka. Hori da, arriesgatzea baina txarto. Zoian, eskongai bezala, baina ez dakizelako txurro bat zekan buruan jarrita, ez nuela ulertzen bat ere, zeraman luka. Ikusten zaude? Oraintxe... Koletita, maten du lania la praderako. Ez da ulertzen asko beran luka. Nik ez dut ulertu. Egia esan... Hobeto ez arriesgatzea holan juteko. Ez? Ez dakit zer esan, gero eskatzen diegu. Hori esan behar nuen, nola asmatu daiteke hauekin, ez? Aizu, baina batzuk asmatzen dute, Batzuk asmatzen dute. Alexa Changek aurten ez du asmatu. Maria, gai bat aipatu nahiko nuke. Ze Karl Lagerfeldek esan zuen arroxa ez zitzaiola gustatzen. Eta arroxa jantzteko etzela batere egokia. Eta ikusi dut jende asko arroxez jantzita joan dela. Eta irakurri dut baita izan dela pixka bat protesta modura. Zaipatu dugu Karl Lagerfelden, ze maisulanak eta egiten zintuen Karlek, baina ez dugu aipatu eta aipatu beharko genuke bukatzeko behintzat, pixka bat zela sexista, machista, arrazista eta gordofoboa. Bai, pixka denetik zekan, baina hori dibo guztien moduan. Ez azkenean bakizuen mundu hau, modaren mundu hau batzutan naskagarria dela, ez? Eta pena ematen duela olako jendea topatzea, eta imaginatu, berarekin lan egitea, ez dakit zelakoa izango den, ez? Baina askotan esatu dute, horrelako pertsonai berezeekin lan egitea ez dela oso, ez da. Izue, ez da erosoa, sola saldia homoztea, baina arratsaleko bostak ditugu, eta azken ordukoaren bila egin behar dugu salto segituan. Maria Romero Laspiur, Met Gala ez tamen amaituko, ze hasi behar dugu prestatzen datorren urteko, bigarren kafearen Met Gala propioa. Hori da, horren gurtian dano jantzita. Aizu, eskerrik asko, eta aste pare batetan ikusiko dugu berriz ere elkar. Urrengor arte agur. Eta bagoaz segituan Naiz Irratiaren estudio zentraletara, bertan da Xabier Kreuete lankidea, azken orduaren berri emateko. Xabier, arratsaldeon. Arratsaldeon Inigo, arratsaldeon entzule. Hezkuntza sistema hobetzeko eman beharko lirateken urratsak jasotzen dituen dekalogoa aurkeztu du ostegunenetan Gasteizen Euskal Eskola Publikoaz Arro plataformak. Joan den asteartean Lakuako gobernuak onartutako hezkuntza lege proiektuarekiko aurkakotasuna berrestearekin batera. Arantza Fernandez entzungo dugu.
Esaten dugu askotan, sistema duala betikotzera datorrela, lege hau, baina sistema betikotzeak ez dakar agian egoera betikotzea, baizik eta hezkuntza publikoarena txarrera egiteak ekar dezaken. Ez dugu pentsatzen benetan gure hezkuntza sistemaren arazoa konpontzera datorrenik. Baizik eta orain jaiotze kopurua jaisten ari den honetan, sare pribatua blindatzera datorrela pentsatzen dugu. Alde batetik, salatzen duten privatizazioaren aurrean eskola publikoak lehentasun osoa behar duela defendatu dute eta ez daitezela publikoa eta pribatua berdin du. Hortaz, ez dute nahi publikoa ez den eskolarik, diru publikoarekin finantzatzea, ez da merkatuan dagoen eskola bat ere. Bestetik, baina hezkuntzaren ildotik ere, Save the Children EAeko hezkuntza lege proiektuaren balorazio ona egin du, bere egin ditu gainera parekidetasunari eta inklusoari lotuta ageri diren helburuak. Dena den, hezkuntzaren eraldaketarako oinarrien akordioa betetzen dela, segurtatzeko neurriak zehaztea falta zaiola uste du erakundeak. Hainbat gai legean txertatu izana txalotu du, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako Save the Childrenek, adibidez, plaza erreserba, zaurgarritasun indizea, tokiko eskolatze bulegoak sortzeko aukera, gain eskaintzarik gabeko plangintza, kuoten publizitatea eta doakotasuna kontrolatzeko administrazio unitatea. Hala ere, erakundeak uste du testuak oraindik ere ez dituela nahiko neurri zehazten. Eta hezkuntzan jarraituz, baina ildo politikotik, alduguk osoko zuzenketa jarriko dio hezkuntza legeari alternatiba bat dagoela ikusarazteko. Pilar Garridok, Jokin Bildarratz, Sailburuari eta EAJari leporatu die, hezkuntza itunaren sinatzaileekin fede txarrez jokatu dutela. Elkarrekin Podemos IUk osoko zuzenketa aurkeztuko dio hezkuntza legeari, gizarteari azaltzeko badagoela proiektu alternatibo bat, Euskadik hezkuntza publikoa indartzeko behar duena. Pilar Garrido Podemos, Euskadiko koordinatzaile eta Unidas Podemoseko diputatuak jakinarazi duenez. Eta azkenik komentatu Pablo González, kazetaria ez dagoela inkomunikazio egoeran eta beste preso batekin dagoela ziga elkarbanatzen. Hala baieztatu du Juan Teixeirak, Free Pablo González elkarteko kideak, Radio Euskadin. Berriki ezagutu den errekimen aldaketa dela zehaztu du gainera. Entonces, esa información la que tenemos es a través del abogado Gonzalo Boye y nos lo ha comunicado, sí, que ha cambiado ese régimen y que está ya con compañeros en celda, sí. Euskal Errepideetan 4 kilometrotako autopilaketak AP8an Irunen Kantabriako norantzan. Besterik ez, 6etan bueltan izango gaituzue entzule informazioaren ariaren 3. edizioan. Eskarrik asko Xabier Kreuet esandako arratsaldeko 6etan informazio gehiago eta gu orain bagoaz Bilboko alondegira, bertan gaur izango den dokumental batean erabat murgiltzera. Eta hogeiko azaroaren 13an inoiz aritu gatzaizue bigarren kafean honen inguruan 30 urte eta gero Marokoren segurtasun indarrek suetena utzi zuten eta Afrikako azken kolonia den Mendebaldeko Saharan gerra berpiztea egin zuten. Gerra isildua, gerra isilarazia, askotan aritu gara gatazka honen inguruan. Legez kontrakoa okupatutako lurralde horietan bizi diren emakume Sahararrek ura aurrikusi zuten, aste batzuk lehenago, izan ere iraiaz geroztik, erresistentziaren aurkako presioa eta militarren presentzia areagotu baitzen kalean. Azaroko gaura mugarri izan zen, arez geroztik segurtasun indarren errepresioa larriagotu eta aktivisten aurkako iku indarkeria sakondu egin ziren. Violentzia horren pean, askotan ere aztertu eta jorratu ditugun gaietan ikusi bezala, gatazka migratorioetan, edozin gerretan ere, emakumeak pairatzen duen violentzia ere bikoitza izaten da. Gai honen analisitik abiatuta Laura Dauden Brasildarrak eta Miguel Ángel Herrera Kolombiarrak zuzendu dute Insumisas 25 minutuko dokumental laburra, Egoa Institutuak egin du eta Forward Films etxeak produzitu Euskal Fondoaren finantziazioarekin.
Egoa institutuak berak gaur bertan, arratsaldeko 7:00 aurkeztuko du dokumentala Bilboko Alondegiko Golen zinema aretoetan. Filmak Mendebaldeko Saharako lurralde okupatuetan diharduten aktivisten lana dokumentatzen du. Eta 75 geroztik, Marokok lurralde ure inbaditu zuenetik, emakume Sahararen aurka egindako giza eskubideen urraketei buruzko datu estatistikoak ematen ditu. Egoa nazioarteko lankidetza eta garapenari buruzko ikasketen institutuko zuzendaria dugu telefonoaren bestaldean, Alondegiatik bertatik. Irantzumendi Azkue, arratsaldeon. Arratsaldeon zen moduz. Ondo garagu eta uste dut zuek ere ondo, baina prestakuntza lanetan murgilduta 2 ordu barru izango duzuelako aipatu edo pixka laburtu dugun lan honen estreinekoa, ez da? Bai, horixe bera, esan duzu moduan, 2 ordu barru aurkeztera goaz dokumental hau. Bada dokumental bat, oinarritzen dana 2022an Egoa institutuan argitara eman genuen ikerkuntza txosten batean, ez? Ikerkuntza txosten horrek hartu zuen izena gertatutako guztia argitan jarri. Emakumeen giza eskubideen urraketak Mendebaldeko Sahara okupatuan, esan duzun lez ere, 1975tik 2021 urtera arte. Eta, bada lan bat, ikerketa lan bat berezia, hain zuzen, Egoa institutuarekin batera, emakume Sahararak beraiek izan direlako ikerlari lan honetan, eta okupaziopean eta baldintza oso bortitzetan, posible egin dute ikerlan hau emakumeen, zehazki 81 emakumeen testigantzak jasoz, lurralde okupatuetan dauden emakumeak. Aipatu dugu proiekzioa gaur izango dela eta proiekzio horren baitan hausnarketa askotarako espazioa egongo da, baina aipatu duzun txosten horren inguran ere ariko zara zuzeu proiekzioaren ostean ondoren bada Pilar Kaltzada kazetariarekin eta El Galia Jimmy defendatzaile Sahararrekin, Laura Doden zuzendariarekin, hor solasaldi bat, proiekzioa 25 minutukoa da, beraz entzuleari ere animatuko diogu laburrean ezagutu edo pixket hurbildu daiteke violentzia egoera honen azterketa bisualontara, baina gero solasaldian ere pentsatzen dut izango duzuela, ez? Ondorio horietan sakontzeko eta bestelako ondorioetara heltzeko aukera, ez da, Irantzu? Bai, horixe. Nire aldetik, modu berezian azpimarratuko ditut, ikerlan honek eskaintzen dituen datu batzuk, esanguratsuak diren datuak. Adibide bat jartzearren, aurkitu dugunaren araberan, emakumeen promedio, emakumeek 6 eta 7 giza eskubideen urraketa jasa izan dituzten euren bizitzetan zehar okupazioa dela eta hitz egiten ari gara giza eskubideen urraketa oso larrietaz. Aretako asko pasa dute, bizi iraun dute, desagerpen behartua, aretako gehiengoak pasa dituzte torturak, bortxaketa sexuala ageri egiten da ikerlan honetan, bai eta bestelako askatasunei, espresioa, informazioa batzeko eskubideari urraketak eta bestelako batzuk, ez? Orduan gu biztaratu nahiko ditugunak izango dira datu horiek espreski beraiek emakume Sahararrak ere nahi zuten ikuste kuantitatiboa batetik izatea datuak, ikusteo zen punturaino, zen oraino, daukan irismena, hainbeste urteetako bortzaketa jarraitu eta zigor gabe honek, eta ematen duelako ere difusio egiteko eta biztaratzeko egoera datuek indarra gehiago izaten dutela. Hala ere, azpimarratu nahi izango dudana, da, datu kuantitatiboez gain, haien testigantzak, batzuk jasoak dauzenak horre dokumentalien, testigantzak beraiek, badira oso elokuenteak, oso zuzenak, argiak, ez dute ematen biderik interpretazio ezberdinei, eta berai kontatzen dutena da egia, ez? Egia. Eta egia da, modu sistematiko batean eta masibo batean, Saharar herriaren kontrako errepresioa mantentzen dela
lurralde okupatuetan. Errepresio horren inguruan sarreran aipatu dudan bezala erantzu hitz egin dugu inoiz bigarren kafean, maiz jarri gara kanpalekuetara, lurralde okupatuetara begira, eta tarteka egin dugu hausnarketa hau ez, bertan aipatu bezala piztu zen gerra edo hautsi zen sueten horren osteko gerra horren inguruan isilarazte politika orokor bat ere badagoela, ez badirudiela ez dela gertatzen ari, pentsatzen dut giza eskubideen urraketa hauekin, horren ondorio den giza eskubide urraketa hauekin ere, antzeko zerbait gertatzen dela, eta dokumentalo badela ez, isilarazte horren aurreko erresistentzia moduko bat. Bai, hori da. Bada gatazka bat, betidanik ulertua, interpretatua izan dana gatazka ahaztu bat bezala, eta orain berriro ikuspegi armatu batetik erreaktibatu dala, mantentzen da, ahaztua, alderatuta adibidez, punturaino jartzen digun arreta, beste gatazka batzuei mundu mailan, eta horretan badu eragina, Marokoko diktadurak baduen pisua eta indarra zentzurarako, eta isilpean mantentzeko bere krimenak, Orduan, esan duzun moduan, horrelako lanek, eta ere ikuspuntu visual batetik ere lagunduak diren instrumentuen bidez, badutela zentzu eta helburu hori, eraikitako zentzura eta isiltasun inposatu horren aurkako mugimenduak egitea, eta baita, azken txampan, azken urteetan, Marokok bideratzen saiatzen ari dan giza eskubideen defendatzailea edo respetatzen dituen estatua denaren diskurtso eta narratibo horren aurka egitea eta kontranarratiba bat ere posizionatzea gurean, Aizu, gaur arratsaleko 7:00 izango da proiekzio hori, badakigu dokumental honen sorkuntza prozesuan edo ekoizpenean hainbat erakundek hartu duzuela parte, tartean ere hainbat udaletxek, Bilboko udala hori izan da, baita Arrasate, Donostia, Güeñes, Hernani, Ibarra, Lasarte Horia, Legorreta, Lezama, Oiartzun eta Tolosako udalak ere, horrek nolabait ziurtatzen du Euskal Herrian zehar pelikulak biratxo bat egingo duela, aipatu ditudan herri horietan edo beste batzuetan dokumentala ikusgai izango dela? Bai, hori da gure asmoa, gure esperantza, txostenak berak ibilbidea hasia du, adibidez aurkezpenak egin ditugu horrenak Gasteizen, Lasarte Horian eta Zarautzen hasteko, eta aipatu dituzun udal herri guztiei horiek badira, Euskal Fondoaren barnean elkartasuna erakusten ari diren udalak Mendebaldeko Sahararekiko. Azkenean hori badelako ere euskal jendartearen partetik historikoki mantendu dugun elkartasunaren isla da bera, Orduan orain, txostena aurkezteaz gain jarraituko duguna egiten da aipatutako udalerri horietan eta beste hainbatetan nahi den guztietan berez dokumentala bera ere aurkeztu. Ados, jarraituko du dokumentalaren pista, baina pista gehiago emango dizkigu entzuleari, esan da bezala gaur arratsaleko 7:00 izango baita, Bilbon, Alondegiako Golem zinemetan proiekzio berezia bertan irantzumendia asko izango da, entzuten ari zarete, haren hausnarketetako batzuk, gehiago izango dira noski bertan, eta ondoren bai Pilar Kaltzadak eta baita El Galia, Jimik eta Laura daudenek, osatuko duten mainguru hori ere ikusteko aukera izango da. Besterik gabe irantzu, jende asko hurbildadia, hausnarketa zentzuzko eta sakonak lortzeko parada izan dezazuela, eta egin dezala bidea dokumental honek egiten duen aldarrikapen horrek ere ardezan beharrezko indarra. Eskerrik asko, eta eskerrik asko zuen interesagatik da honetan. Izango gara harremanetan. Eskerrik asko izan ondo. Bai, berdin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I won't look at you the same way again. Some of my joy and then my pain, the need to fucking take all my clothes off, to hide in my soul soft. We shiver, we laughed, you held me.
Eta aurrera jarraituko dugu, proposatu dizuegu gaur ostegunerako plan bat, arratsaldeko 7etan emitituko den dokumental edo proiektatuko den dokumental hori, baina bihartik abiatuta maiatzaren 5etik arte eszenikoen inguruan ere badaukagu zer proposatua, Oiana Maritorena, Zumaiako Aitamari Antzokitik hasita, Sagastitarrak izango baitira bertan. Hori da, familia hau izango dugu bertan, semea, arreba eta atxa, alabak izango duen umearen abizenaren inguruan, bueltaka. Eta estreinali bat izango duzu hementxe bertan, Tolosan, Jon Plazaolak, Tutum Platz. Lana estreinatuko du atxaldeko 8etan, eta 23 urte pasa omen dira lehenengo zoholtzara igozenetik, eta pixkat horren inguruan egingo du stand-up komedi formato horretan bakarrizketa hau. Ze gertatu da, hobetu eginda ardoa bezala, okertu... Lagun bati esan ion sarrerak erosiko nituela eta ez ditu dero. Eta badaude? Ez dakit. Tutum Platz. Tutum Platz. Bada espadere bota proposamen gehiago. Vale. Bai, asko daude egun ontarako, pilo bat oso nak. Bai, begira, futbolistok ikusi duzu? Oraindik ez. Ba, oi hartzunera joan zaitezke, bertan... Ez dago sarrerarik, hori badakit. Yuri, utzi dazu... Bueno. Ba, hurrengoa, familia sareka da. Ermuako antzokian, honetarako akaso egongo dira. Eta gainera, begira bestela, ostiralean ezin baduzu, 8:30 izango dira Ermuan, igandean Pasaien izango duzu ikusteko aukera. Juanba Berasategin egongo baitira, atxaldeko 7etan, familia inguruan hemen ere. Azken oturuntza, lana Zarauzko modelo aretoan eskiniko da atxaldeko 8etan, eta Barrexerkako gazteek bagoiaz eskiniko dute Donostiako Gazteszenan, arratsaleko 7:30 ostiralean. Baina dantza ere proposatuko dugu. Jarin hemen Kukaik sortutako pieza hau, euskal dantza eta flamenkoan hasten dituena, Amorebi eta Etxanoko Zornotza aretoan izango da 8etan, eta argiztapenari izugarri gustatu zitzaidan. Tempus Fight, beste dantza ikuskizuna, Elorrioko Arriola Antzokian atxaldeko 8etan, larun batean Musikabarrin Getxon 8etan, eta igandean berriz Andoaingo Bastero Kulturgunean atxaldeko 7:30. Lamov konpainiaren lana da eta denboraren igarotzea edo ieskortasuna du oinarri. Eta beste dantza proposamen bailar agora. Izenak esaten du, disfruta dezagun momentua eta goza dezagun dantzatzen, azken batean. Santurtziko Serantes Kulturgunean 8etan. Eta azken proposamena ostiralerako Transmissions, Barakaldoko Antzokian 8etan. Eta hau izango da pixka bat, hitzaldi moduko bat, hiriko dantzei buruzkoa. Eta aztu Inside, Everyone. Aste hontan eta hurrengoan uste temanaldi asko eskiniko dituztela eta Nafarroan ari dira asko eskaintzen. Ribaforadako kulturetxean izango dira 8etan ostiralean eta igandean berriz Berriozarren 7:30. Eta larun baterako, Bake lehorra daukagu, Bergarako seminarixoan, 8etan, pixka bat eskolar modura aurkeztu ziguten hemen beraiek, baina helduentzako ere ari dira emanaldiak eskaintzen. 3 dantza ikuskizuna, Miriam Pérez Cazabonena Irungo Amaia Antzokian izango da 7etan, eta Asalto berriz, La Fundizionen arratsaleko 7etan dantzara eramango gaituena. Hori larun batari dagokienen eta iganderako ere oraindik baditugu hainbat proposamen. Bai, enaiz inoiz Dublinen egon antzezlana ikusi ahal izango dugu Erandioko Merkatu Zarrean 7etan, eta Balbea H Teatroak Zahartzaroaren inguruan egin duen antzerkia Iñaki Ziarrustarekin Laudioko Aiaraldeak intzen faktorian 6etan. Eta dantzaren eguna joan den larun batean izan zenez, apirilaren 29an, Donostian beti dantzasariak ematen dira, eta urtengoan Iker Rodriguezek errebelazio saria jasoko du, eta aukeran dantza taldeak ibilbide artistikoarena. Eta nahi duenarentzat Donostian poltsiko antzerkia gaur bertan hasiko da, maiatzaren 21 arte. Kuskusiatu, euskaraz ere badaude eta antzezlan politak. 40 minutu, arratsaleko 6etarako, eta Oiana Maritorena genberen eskutik ezagutuko dugu gorko kafe hutsa tarteko protagonista. Agur Goiuri. On my knees, am I
Maitane Azpiroz Loidi. Iruña, trapezista, dantzari eta sortzailea. Txikitatik aritu da dantza egiten. 4 urterekin klasikoa egiten zuen dagoeneko. Nera bezaroan alde batera utzi zuen pixka bat, eta 18 urterekin, Donostian filosofia egiten ari zela, antzerkian talde batean muturra sartzeaz gain, bertan sortutako galderei erantzuna bilatu ezinez, Bartzelonara joatea erabaki zuen. Bertan, bere jakinmina asetu nahian dantza eskola batean izena eman zuen, baina zurrunegia zela sentitu zuen. Horrela, ondoren Iruñean, zirku ikastaro batean, Oreka zirku eskolan, lagun bati esker izena eman, eta zirkuarekin maitemindu zela esan genezake. Hortaz, jakinminak zirko arteak ikertzera eraman zuen, eta Flakut taldean dantzan aritu ondoren, 8 urte eman zituen Euskal Herritik kanpo zirkuaren mundua ikasi eta garatzen. Madrilen, Bruselan, Bartzelonan, Iruñen eta Toulouseko formakuntza profesionaleko Lido eskolan aritu zen. Altuerak oso gustuko izanik, zirkuaren baitan trapezioa eta aereoak lantzen ditu batez ere. Muga gainditzeko aukera hori izugarri gustatzen baitzaio. Dantza garaikidean ere topatu duena. Ordutik hainbat konpainiarekin aritu da, antzerkian, dantzan eta zirkuan. Markelinerekin Onkixote lanean aritu zen, Malaxe konpainiaren Entreus lanean, Rouge Elea konpainiarekin ere ibili da, Maramara kabareta zirk ensamblerekin sortu zuen eta beste hainbat daude. Konfinamenduaren garaian gainera, bere konpainia sortu zuen, trapezionista. Taldearen oinarria zirkua da. Zirkua, mugimendu gisa ikusita, eta euren helburuetako bat, dantzaren eta zirkuaren arteko muga desagerraraztea litzateke. Horrela, dramaturgia eta hizkuntza ez konbentzionalean proiektu eszenikoei bizia eman nahi diete. Taldearekin, HBO eta Archipielago lanak sortu dituzte. Azken honekin oraindik ere biran dabiltzalarik. Konpainia honetan lanean aritzeaz gain, kanpo begirada ere egiten du beste hainbat konpainiarentzat. Gurean izan genituen berdinkikoekin adibidez, beraiekin aritu zen. Kultur bitartekaritzan lizentziatu zen, eta ikastaro eta hitzaldiak eskaintzen ditu. Txiki eta helduek zirkua uler eta maita dezagun. Gorputza da bere hizkuntza, eta gaur gehiago ezagutuko dugu bere lan eta hizkuntza hori. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Maitane Azpiroz Loidi. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, eta ongitorri Maitane, aizu lehenengo galdera nik egingo dizut, eta galderak onakoxea dio. Ea kafezalea zaren, bai, ala ez, hori da erantzun behar diguzuna. Ba, zoritxarrez oso kafezalea rai. Asko gustatzen zen. Katxiz. Ondo dago, besterik gabe, beti azaltzen dugu, oiana ez da oso kafezalea, Goiuri gaur ez da hemen oraindik, baina, dagoeneko ez da hemen, baina berare ez da bat ere kafezalea, baina normalean arte eszenikoetako jendea oso kafezale izaten zarete. Hori diote gure estadistikeko, oiana. Bai, baina... Zuen minerako, baina hori diote. Bale, oso ondo, bai. Bueno, ez da min nola handi bat ere, ez, gaindi daiteke. Gaindituko dugu, bai. Bueno, Maitane, barratsaldeon, eta ni hasiko naiz orain beste moduko galdera batzuekin. Aipatu dut nik, txikitatik dantzan aritu zinela, batez ere txikitan dantza klasikoan, ondoren garaikidea eta ere, barnetik ondo ezagutzen dituzula, baina zirkua ezagutu zenuenean, ikastaro hartan, izugarri gustatu zitzaizula eta aurkitu zenuela hor zure txokoa seguraski. Zer sentitu zenuen ba? Hori dela urte asko pasatzen ure eta zer sentitu nuen, batik bat nik uste dut askatasuna. Sormenaren inguruan eta espazioaren inguruan askatasuna. Hori da, maitasuna ere bai. Maitasuna nire gorputza mugitzeari, besteekin aritzeari, sortzeko gaitasuna
garatzeari, maitasuna, nik uste maitasuna. Ze politia. Eta dantzan ere topatzen zenituen horiek, ze dantza garaikidean ere aritu zara, jende asko kemendik pasatzen denean ere, edo adibidez Billy Elliotek, ez, esaten du, galdetzen dutenean zer den beretza dantza, askatasun hori, ez, aipatzen du. Ez dakit zuri ere dantzak hori ematen zizun, baina agian desberdin sentitu zenuen zirkoarekin harremanean. Nik uste dantza nik ja neukala pixkat kutsatuta bezala. A ber, azalduko dut. Ni txikitan, asko gustatzen zitzaidan abestea, asko gustatzen zitzaidan dantzan ibiltzea, mozorratzea etxean neramaretin trapauekin, da Michael Jackson nire idolo bat izan ziteken nire haurtzaroko idolo bat modukoa edo. Eta gero, karo, dantzan hasten zarenean, txiki-txikitatik, eskola batean, pues ja beste kodigo batzuk sartzen dizkizute, ja, ez da askatasuna edo ongi dago ere bai, niri gustatzen txiki-txikitan oroitzapen polita gauzet, baina gero ja handitzen nintzen enean, pues exigentziak eta dena pues beste alde batetik joan ziren, ez? Gehiago formari begira, ja ez hainbeste pero, puntak eta klasikoan, nahiko zorrotza da, ez? Orduan, asko maite balin baduzu dantza klase hori edo zorrostasun hori, primeran, baina ni, momentu batean esan duen, ni ja hemen, ez da nire lekua, horregatik. Eta zirkuak bai izun. Bai. Zirkua nik uste dut ere bai, ailegatu zela momentu bat nire bizitzan, nun eta zehozerren bilan, ez? Zehozer betetzek, nire bizigrinak betetzeko zehozerren bila. Eta agertu zen zirkoa eta horrek liluratu nindun. Bazuen engantzatzeko edo betetzeko gaitasun hori. Orduan, aldi berean deskubritu nuen ere dantza garaikidean. Eta orduan, netzako izan zen pixkat mundu berdinean kokatzea den. Eta kanpoan aritu zara urte askoan ikasten eta mundu honetan guztian barneratzen. Zergatik alde egin behar izan zenuen kanpora? Hemen etzenuen aurkitzen behartzen nuen hori guztia? Kanpoan zer topatu duzu? Ni hasi nintzenean zirkoa hemen oso gutxi, formakuntza aldetik oso pobrea zeon. Orain pixkat aldatu da, baina Eta, zegoen eskola txiki bat oreka izenekoa, baina, klaro, ja 3 urte edo kasi eskola horretan eman ondoren, pues ja, haunditu, formakuntza hori pixkat haunditzeko gogoekin, ez? Orduan, hurbildu nintzen Madrilera, gero Madriletik ere badaude bi eskola handi edo formakuntza superior edo esaten diotena. Dela bat dago Toulouseen dago bat, baina izen formakuntza profesionala. Orain formakuntza superior ditzen diot. Eta gero Bruselasen bat zegoen beste bat, orduan pixka bat, horren inguruan nik nahi nuen formakuntza potente bat, ez? Oso kompletoa. Antzerkia, pixkat dantza, pixkat mugimendua, sorkuntzarako ere balio izango zuena, eta erabaki nuen pixka bat horrei jarraitzea. Eta zer da eskola hauetan guztietan topatu duzuna, edo zer da eskaini dizutena, agian profesionalki gauza asko, baina horrez gain beste batzuk ere, kultura ulertzeko modu bat agian, zirkoa bizitzeko modu bat, ez dakit? Kultura ulertzekoa, nire esperientzian berez ez dator, parte bat noski baietz, porque azkenean urte batzuk pasa izan ditut formakuntza horretan eta eskola horretan, baina gehien bat uste dela esperientzia orokorrean, ez? Bizitzan daukazun esperientzia eta topatzen duzuna eta bilatzen duzuna ere bai. Eta, ni autodidakta izan naiz asko ere bai, eskolan sartu aurretik, 2 edo 3 urte egon naiz, tailerrak hartzen batekin besteakin entrenatzen ordu asko ni bakarrik nire kabuz. Eta, eskola batzuk ematen dizuna igual da gehiago
osotasun bat edo, bueno, nik egin nuen eskola oso berezia da. Osea, teknikoki bai, ematen dizkizu gauzak, baina gehien bat tresnak ematen dizkizu artista izateko edo zure buruan bilatzeko zer esan nahi duzun. Orduan, alde horretatik formakuntza lidoke eman zidan formakuntza izan zen gehiago artista formakuntza, ez hainbeste zirku formakuntza. Osea, zirkoa eskusa bezala Nikola bizi izan nuen mehitz. Eta zirkoaren baitan, karo, hitz egiten dugunean zirkoan aritzen gara, arlo ezberdinak daude, eta okerrezpanago zuk hasiera batean lurreko akrobazia egin nahi zenuen, baina azkenean trapezio aukeratu zenuen. Hori horrela da, airea ere gustatzen zaizu, altuera gustatzen zaizkizu. Konta iguzu pixkat, bagian zirkoa inbeste ezagutzen ez dugun ontzat, ze ezberdintasun egon daitezken, lurreko akrobaziaren, aireko edo altueretakoen artean. Eta zuk zergatik aukeratu duzuna, batez ere. Lurreko akrobazia niri, mirespen asko sortzen dit. Porque niretzako da egan egitea bezala, ez? Ez daukazu ezer, zure gorputza, lurra eta listo. Gero zapatilla batzuk, mina hartzerik ez da duzu nahi. Eta da, hori, ez daukazu beste elementurik, bakarrik zure gorputza, espazioa eta gaitasunak. Orduan, niri asko gustatzen zait. Nik hori niretzako dantzan gehien bat jorratzen dudana edo hor landu dudan izan da. Ez nahi zaiagatu superakrobaziak egitera, baina niretzako hori da, ez? Eta gero, ni airera pasa nintzen, akrobazietako lurrean akrobaziak beldurra ematen ziten atzera botatzea. Bai. Gauzak atzera botatzea. Berandu, hemen 8 urtekin, 19-20 urtekin hasi nintzen, orduan ja zen pixkatola, gauzak aurrera bai. Baina atzera ja presio pixka bat, ansiedade puntu bat, eta landu nituen, hala ere egon nintzen urte askoz lantzen, ze niretzako ere, zirkoan aereotan eta basea akrobazia da. Egiten duzun edozein dela eta akrobazia basea da, oinarria. Baina gero, hartu nintzen trapezioan ez naukala beldurroi. Beste batzuk nituen, baina hoi ez. Aizu, Orduan... Seri, barkatu meitane. Lasai. Bota. Aipatu duzuzuk adin bat, eta hemen guk zuen adina dena dela astez-aste lotzen zaituztegu arte eszenikoen protagonista zaretenak galderen bitartez. Datorren asteko gonbidatuarentzat Oianak ere galdera bat eskatuko dizu. Baina joan den asteko gonbidatuak zuretzat galdera utzi du. Kaixo Maitane, hause sortea nirea trapezista batekin topo egin dudala. Ze nik zirko musikatu egin nahiko nuke. Ja, edade bat daukat eta, musikarena, ondo, moldatzen naiz. Baina trapezio batera igotzeko edaderik edo adin mugarik aldago? Hortxe galdera. Josune Belez de Mendizabal aktoreak egin dizu galdera. Bale. Bai, Gasteiztarra da bera, eta, hortxe luzatu dizu galdera. Eta oso interesgarria, nik ere adientzungo dut. Ea zein den adin hori. Bale, nere iritzia, eta oso pertsonala da, egongo dira beste batzuk ere, ez dagoela adinarik trapezio batera igotzeko. Ez delatan, ez ezer, nik uste dut gogoa baldin badago, eta forma fisiko minimo bat, ez da ere asko, baina nik adibidez klaseak ematen ditut, klaseak urtsintxa espazioan, eta ematen ditut 6 urtetatik, ez dakitaz zaharrena zakitzen bat eukiko ditun, bino 50 inguruan, bai. Eta, niri gustatuko litzaidak esatea ez dagoela adinik. Gero, profesionalki, honetara dedikatu nahi bali maduzu, eta ez bazara fisikoa den eta oso exigentea den zertan aritu lehenago, bai adin bat igual egongo dela, baina gorputz bakoitza mundu bat da, eta ezin daiteke jakin ze adin den, porque batentzako igual dire 40 urte, eta beste batentzako igual 20. Eta beste batek ezingo du inoiz egin, porque ez dira bere kualidadeak. Orduan,
Baina igotzeko eta frogatzeko eta nik uste ez dagoela dinik. Jo, nik beti nahi izan dut, olakoetan, eta oialak eta baina beti ezaki zergatik eta uste dut oker nagoela, eta zuk ziurta diezakezu agian. Beti imaginatzen dut besoak oso indartsu uki behar dira, baina ezta? Gorputzean uste dut ez dela bakarrik besoen kontua. Hasieran hori irudikatzen dut, nire beso xisteni hauekin. Ez, egia da, egiten duzunean zure gorputza aldatu egiten dela. Porque nahitan, gorputza, esan dezagun, gorputza normala edo gure kultur inguruan, ez gaudela ohituta besoetan ibiltzen, zintzilikatuta, edo alderantziz jarrita gorputza ere ez. Orduan, zure gorputza anatomia aldatu egiten da. De hecho, anekdota bezala edo, ni lido bukatu nuenean, edo bukatzear neonean, nik ispiluan begiratzen nuen nire buruan, nire gorputza, eta esaten nuen, jo, minio, hau zer da, armairu bat, ez? Osea, kriston besoak gero aldatu dinda, porque anere entrenatzen genuen astero ordu pila bat, orduan, claro, gorputza ere puztu egiten da, eta, exigentzia horrei adaptatu egiten da, ez? Baina, hasieran pixkat gehien bat teknika asko eukita, lehenengo pausola dantzatzeko, ez asko behar. Inigo, gauza asko eta apuntatu behar dut, nik hemendik entzutituan gauza guztiekin beti esaten dut, hau ere nahi dut? Baita nik baino. Bai, ez da? Gio tarte hartu behar. Gauza asko nahi ditu, gauza gehiegi nahi ditu, eta batzutan, batzuk, onartu behar da, batanantzat urte batzuk asumitzen gauza batzuk bizitzan ez zituela egingo. Beste gauza asko bai, eta hau da, Snoopiren bineta bezala, ez? Snoopy, egun hauetakoren batean denok hilko gara, beste egun guztietan, ez? Gauzatxo batzuk agaso ez ditu egingo, beste asko bai. Baina beste asko bai, da horiekin gatuko gara. Hau horietako bat izango denala, ez? Hori da, joango gara ikusten. Nik ikuste zaitut, Bai. Gainera, Oiana... Bai, esan baitane. Oiana, Oiala... Igual, eski badaukagu emanaldirako izenburua ja. Ez da gitu, Oiana eta Oiala... Bueno, ez daukagu, baina hortik lotu liteke. Aizu, gustatu zaite, Inoiz ez da berandu. Probatu behintzat, egin nahiko nuke naizpait. Je voudrais partir jusqu'à la mer, m'allonger sur le sable, prendre un peu l'air, sentir les embruns. Maitan aipatu dugu pixka zirkoaren inguruko, ezaugarriak eta aipatu ditugu, pixka zure esperientzia, eta gero sortu zenuen zure konpainia. Gustatuko litzaeke pixka bat aipatzea edo kontatzea nola izan zen erabaki hori hartzea. Oker ezpanago pandemian geundenean etorri zitzaizun ideia edo akaso lehenagotik ere bazenuen, baina gorpuzten agian hor joan zen. Kontatu duzu pixka nola hartu zenuen erabaki hori. Bai, oso erresa da logika aldetik. Osea, sortzeko gogo pilo bat sartu zitzaizkidan, olako batean, zakitzen bat urte egon nintzen sortzen besteen dako, edo besteekin, baina besteen dako, asko ere bai, osea, sortzen esan nahi dut lagundu ez, ikuskizunak sortzen, besteei, osea, interpretatzen gehiago, ezain pertsonala den lanak egiten, eta batean, sortu zitzaizkidan niri gogoak zehozer esateko, ez? Sortu zitzaizkidan urteetan, zehozer jaiotzen naizen, eta, sartu nintzen sala batean are monton batekin, ondar monton batekin, eta nire gorputzarekin, trapezioarekin, zakuekin, sokarekin, da hasi nintzen, bilatzen, eta, materiarekin, eta dantzarekin, gorputzarekin, elementuekin, musikarekin ere bai. Bertan ez, lehenago sortutan neukan HBO numero txiki bat, materiarekin, ura, baina hasi nintzen horrekin, baina trapezionista sortu zen gehien bat artxipielago ikuskizunari harrera emateko. Harrera emateko, struktura bezala ez, laguntzeko, zabaltzen, sortzen, laguntzak eskatzen, eta gero ere nolabait niretzako izan da
nire lan guztia edo nik dakizkidanak egiten, eta hori konferentziak edo nire lanak nolabait borobil edo jasotzeko, ez? Uste dut okerrezpanago irudietan artxipielago lana ikusten ari ginela, streaming bidez jarraitzen digutenentzat, eta prozesu honetan, sorkuntza prozesu honetan, aipatu nahiko nuke ze batzuetan ere artean ez da hitz egiten horri buruz, eta eragiten du askotan, ez? Pertsona batzu justu berdinki zirkoko irati ere hemen egontzenean, justu egoera honetan dago oraintxe, zu artxipielago sortzen ari zinela, haurdun geratu zinen, ezta? Bai. Eta hor, beste pertsona batek egin zuen zure, interpretazio hori edo? Izen orain, bilatu inbarko. Bai. Teresa Magallón Cortés, hori da. Bai, egoera berezia zen, ze gainera artxipielago da oso lan niretzako pertsonala, niretik sortzen dena, oso sensibilidade berezi bat niretzako landu nahi nuena, niretzako edo nire inguruan landu nahi nuena. Orduan, klaro, haurdun geratu nintzen, prozesuaren hasieran, kasi egin nituen ikusten bi egoitz, bi egonaldi, eta gero ja urrengo egonaldirako ja aukeratu, edo bilatu behar nuen soluzio bat, edo erabaki bat hartu. Edo aurrenan ni jarraitu eta itxaron haurdunaldi guztia gehi gero datorrena ezakizula oso ongi, eta edo beste norbait hartu. Orduan azkenean, beste norbait hartzea erabaki nuen, ze ez nekien oso ongi bestela hor geratuko zen. Tierra de nadie, eta ez zen helburua. Eta, nire limitazioekin ere bai, porque nik momentu hori arte ez neukan tresnarik hola transmititzeko zer den nahi nuena, porque oso barrukoa zen. Orduan, izan da prozesu potente bat, niretzako ere bai, bino orain, eta, Teresarentzako ere bai, dena berak asko eman du prozesu honetan, niretzako da zirkoan orokorrean eta justo proiektu honetan, artxipelago proiektu honetan, niretzako sorkuntzak dira kolaborazioak orokorrean, eta dira denon artean egiten duguna, porque oso pertsonala da bakoitzak nola bizitzan duen bere elementuarekin, eta bere kalidade fisikoak eta sensibilidadea, baina bai. Eta garai hartan, okerrezpanago, komentarioak eta entzuten zenituen, ez? Utzi egin barko dituzu zure afizioiek, eta horrelakoak afiziotzat igual hartzen zuen jendeak ere bai egiten zenuena, edo ez dakit olako komentarioak uste duzun oraindik bizi dituela arte munduan bizi den, batez ere, jendeak eta gero emakumeek urdunaldiaren kontuarekin eta ere bai, ez? Karo, azkenean lan utzi behar duzu denbora batez, ez dakizu noiz bueltatuko zaren, gorputza ere kasu honetan, zu gorputzarekin transmititzen duzu eta komunikatzen duzu, aldaketak jasaten ditu, hor, zurrunbilo bat edo gauza asko aldatzen dira, ezta? Bai, eta gustatuko litzaidak esatea amaiera bat dagoela aldaketa horrei, baina nik uste dut ez dagoela. Ama, nire kasuan behintzat, ama izateak bizitza aldatzen du. Aldatu dit. Orduan, ez ditut inoiz egingo gauzak leku berdinetik. Baina, beste, badira gauzonak eta gauztxar, kontra esanaz beteta dago, amatasuna niretzako bintzat. Eta alde hona izan da, zalantzak eta dituzunean, edo beldurrak edo, horiek ez dituzula entzuten. Bakarrik entzuten duzu, zer egin behar dut, hau lortzeko. Ados, egiten dute, listo. Nire kasuan hori bintzat, esnatu da. Orduan, eskerrik asko, nik eskerrak ematen dio nire alabari, nire haurdunaldiari eta bizitzari, eta ze ez dit ukatu ezer alderantziz. Lagundu dit, bultzatu dit, nahi nuen tokira joatera.
Eta fisikoki, egia da ez dudala lehengo indarra edo bueno, titia ematen dut ere bai, eta horrek desgaste fisikoa dakar, baina forma nik uste berreskuratu dudala ja, eta, bueno, gutxinaka nik uste bueltatuko garela estenatokietara. Maitane, egokitu zaite urte hauetan, eta oraindik ere kirolaren inguruan lan egitea, eta emakumearen eta kirolaren inguruan. Eta duela gutxi fisiologoa den emakume bat entrebizatu genuen, emakumea, ordunaldia, hilekoa, gauza asko ziren hortartean, baina ark esaten zuen sinistu denaren kontra haurdunaldian zehar entrenatzea egokia zela, ariketa fisikoa egitea, beti ere tripa inguru hortan kolperik izango etzela ziurdauta, baina bestela gorputz oso prestegoela, eta horrek ere laguntzen zuela erditzean eta ondorengo errekuperazioan. Ez dakit, zure disiplina artistikoa hain kiroletik edo hain fisikotik ere gertu dagoen neurrian, zuko haurdunaldian zehar ere hori mantendu ote zenuen edo horrelako hausnarketarik izan ote duzun hilabete hauetan, eta kaso, segun ze autu egin zenuen, epaia ere izan ote duzun, gizartearen epaiketa hori ere jasan ote duzun. Bai, nire erabakia, baina eske ez da, erabakia, bai, erabakitzen duzu, baina da zure bizitza jarraitu duzu, azkenean aurdun geratzen zara, baina zu geratzen zara aurdun. Eta zu nortzara, zu zara egiten duzun horren emaitza ere bai. Ez da, ni Maitane naiz sofan botata goten dena egunero, ez. Zintzea zu, egiten dut, joaten naiz entrenatzera, joaten naiz sortzera, joaten naiz nire lagunekin egotera, eta gauza guzti horiek jarraitzen dituzu egiten. Egia da, momentu batean zure gorputzak ez dizula gehiago permititzen hori egitea, baina niretzako naturala da, jarraitzea zure ekintza eguneroko ekintzetan, ez? Bestela, niretzako nahiko gogorra izan zen ja momentu batean ja ezin nuela gehiago, ez? Fisikoki, xutzua zaudelako ez daukazula indarrak, da fisikoki ezin duzula. Eta ja, niretzako behintzat nahiko gogorra zen nire gorputza egoera horretan ikustea, ez? Nire mentalare bai, porque azkenean mentalak kirola egiten dugunak ere bai, oso gure zoriontasuna oso atxikituta dago horrei. Ez da gauza bat aparte, dena bat da, ez? Eta, bai, eta epaileak gertukoak okerrenak. Eta, bai, eta nola joan behar duzu entrenatzera, baina zuzu ikusi, baina zari zara, baina zure semea galdu nahi duzu, zure alaba galdu duzu, baina ez. Eta gainera, nik uste dut, psikologikoki ere zela ona. Gelditzea dena batean, arazo fisiko bat balima daukazu batean, galdu behar duzula edo, baina hori kirolaria izan edo ez izan, gertatzen da, ez? Eta, bueltatzerakoan, bai, ni oso gutxi, a ber, ni gelditu izango nintzen trapezioan eta ibiltzen 6 hilabetekin edo horrela. 5-6 hilabete, hor inguruotan, porque gogoratzen dut egun bat 5 hilabetekin orduan nagoela, eta gaizki pasatzen da, gaizki pasatzeko zut behar. Baina, dantza eta esku orekak egin dituen erditzera arte. Eta oso ongi, ez. Eta egia da, erditzea oso potentea dela ariketa fisiko bezala, eta indartzua llegatzen bazara, osuna dela. Horregatik nik uste dut jendeak edo medikoak eta esaten dizutela ibili. Oinez, ez? Bai. Hori esaten zuen fisiologo honek eta gogoratzen dut azken aste hauetan ere Espainiar kirolari olimpiko ezagun batek ere izan dituela sare sozialetan alako kritikak entrenatzen ari zelako ordun eta oraindik badirudi ez dakit jendeari buruan etzaiola sartzen Azteko, bakoitzaren ordunaldia den bezalakoa dela, eta norberak badakila inork baina hobeto. Eta ondoren, kirol medikuntzari eta fisiologiari buruz espalin badakizu,
egon isilik ez, baina epaiketa asko dago horren inguruan, eta zoritxarrez hemen ere eman da, ikusten dudanez. Bai, eta nik uste dut gero Maitanek esaten zuena, oso garrantzitsua dela ere horrek zuri pertsona bezala psikologikoki ze onura egiten dizunez, aktibo egoteak, sentitzeak oraindik hor nabil, gustora nago, horrek ere ondorioak izango ditu aurdunaldian, nola eramango duzun eta gero nola jarraituko duzun. Orduan uste dut hori ere kontuan izan beharreko zerbait dela, ez? Eta ez hainbeste epaitua, baino zaizea. Bueno, baino ni benetan ondo sentitzena ez, gorputza kontrolatzen dudan bitartean Iñigok esaten zuna, kalte egiten ez diozuk ere badakizu zure gorputza nolakoa den, pixka nondik zoazen, ez? Zuk ezagutzen duzu. Eta batzutan ez, guk geu gara gure gorputza, hori mina non daukazu, min hori kontuan izan, zuk zeuk. Zuk dakizu, berdina ere pixkat hor daramatzun horrekin, ez? Edo kontuan izan, pixka konstiente izan, bakoitza bere zarekin. Eta ez hainbeste epaitu bestea, ondokua. Hortan ere... Bai. Kirol hori ere praktikatzen du jende askok eta. Beste daño gehiago. Bai. Eta begira, Maitane, oso gauza interesgarrek esate dituzu eta irakurri dut beste gauza bat ere asko gustatu zaidana, zuk esandakoa, eta topatu egin barut horrein esaldia, mugitu egin dut, bai. Zenbat eta arte gehiago, orduan eta zoriontsuagoa dela jendartea. Eta arterik gabeko jendartea beraz, ez dela inoiz zoriontsua izango. Bueno, hori da esaldi bat, esan nuena, igual 2008an izan daiteke. Izan daiteke, bai. Berdin pentsatzen duzu? Bueno, nik... Bai, berdin jarraitu dut pentsatzen. Nik uste dut arteak ez duela, helburu pragmatiko bat, ez? Baizik eta dela gurean sortzen diren nola esan, kezkak edo izena ezin diegunak eman, abstrakzio mundu hori, nik uste dut laguntzen digula kanporatzen eta argitzen ere bai, Orduan da nolabait gu ezagutzeko eta gu esprimitzeko, ezakit nola esan, baina nik uste dut arteak badaukala zeozer sendatzen duena, bai? Sendatzen duena eta gizakia sanoa bilakatzen duena, ezakit. Bere barruak garbitzen, edo ez da garbitzen ere, ez dino, entzuten, bestearen igual berak ezin duena esan, edo ez dakiena nola esan, beste norbaiti ikusten dio nola esaten duen, ez? Nik uste baduela magia hori edo alkimia hori egiteko gaitasun. Eta zuek ere, zuk zure lanak sortzen dituzunean ere, pixka bat hortik sortzen duzu, ezta? Zuk barruan duzun zerbait kontatu nahi duzu, ze askotan, lan ezberdinak izan daitezke antzerkian dantzan edo denalekoan, batek entretenitu egin nahi du, besterik gabe, beste batek, jendeak irribarre egin dezan, baina zuk kontatu egin nahi izaten duzu zerbait, ezta? Mezu bat. Bai, mezu bat, mezu hori logikoa balin bada, ez, baina mezu hori ze transmititzea balin bada, bai. Niri, ni topatzen ez, eta horregatik egiten dut lan asko gorputzarekin, metaforiko edo hizkuntza poetiko batekin, eta niretzako da, norberaren presentzia ere bai, eta sensibilidadea agertzea, hori lehen kapa bezala edo, naturaltasun hori bilatzea, presentziaren artifizio guztiak enduta dena, eskusabaltasunez, zein nahi zen ni edo bera edo beste norbait, nire lanketa hori da, pertsonaia ezabatzea edo pertsonaia ez egotea eta baizik eta presentzia bat. Eta hortik abiatuta, gero, egon daitezke elementuak, izan daitezkenak bideoaren kasuan ikusten ari gara zuhaitzak, sustraiak, musika, trapezioa, gorputza, soka, eta ze harremana sortzen den elementu hauekin, ez? Gure artean, harremanak dira niri gehien gustatzen zaidana lantzea. Harremanak bai
objektuekin edo elementuekin, bai pertsonen arteko harremanak ere. Politia dira irudi horiek, Bai, horren biltzan amaitu da txeloaren musika hori eta geratu da txezintzilik badator berriro. Hemen gustora gabiltza, txelo, zuaitz, arte eta sormenaren inguruan, baina arratsaldeko 6etarako barkatu oso gutxi geratzen zaigu, beraz. Azken bi galderak proposatuko dizkigu Maitaneri agurtu aurretik eta bide batez hor utziko dugu. Bigarren kafe baterako gonbita botata, Oiana. Hori da. Begira, maitzen joateko gustatuko litzake galdetzea pixka nola ikusten duzun zirkoaren egoera gaur egun Euskal Herrian. Zuk aipatu duzun lehen eskola horiek hartu zenituen oreka eskolan Iruñean, desagertu egin zen okerrezpanago eskola hori, ez dakit gaur egun Iruñean bertan nola ikusten duzun egoera, eta pixkat Euskal Herrian ere, hemen izan genituen berdinki zirkukuak, eta gero zuen artean ere okerrezpanago, askotan elkartu egiten zarete, pixkat elkarrekin ere gauzak sortzeko, nola dago momentu honetan? Bueno, nik uste dut momentu polita dela. Orokorrean zirkoarentzako eta esango nuke ere arte eskenikoen inguruan ere nahiko udaberria zakit, baina nahiko momentu polita dela, irekitzeko, gero ere egia da COVID-a egon zenean sorkuntzan ibili garela asko, orduan dago udaberri asko bezala, oparoa bezala, sorkuntza asko egon dira, gero konpainiak sortu direnak ere berriak, eta gero, ez direnak hain politak ere, merkatu igual ez dela hain handia eta denak ez garela sartzen, baina, nik uste dut momentu polita dela, orokorrean zirkoarentzako. Eta polita, puntu desberdinetan, adibidez Iruñan badago urtsintxa, sortu da urtsintxa espazio, zirko espazioa, dela eskola, ez da eskola bat berez, bino, kurtsoak ditugu egunero, edo dituzte egunero, nik klaseak emate dituztan. Gero badago ere bai, eta euskeraz eta gazteleraz, orduan polita da, nertzako ere bai euskeraz eman izatea klaseak. Gero badago zirkola iratik eta koldok eramaten dutena, eta oso ongi funtzionatzen ari denare bai. Gero badago Bilbon beti dago asko. Eta badago zirkodomoa, eta klaseak emate dituztean, gero badago espazio desberdinak daude ez, klaseak zirko zaurre, badaude espazio desberdinak zirkoa ematen dutena. Eta gero Araban ere badaude ustut bi espazio, izenak oraintxe bertan ez ditut gogoratzen, bat da hortzik sortutako espazio bat Gasteizen, eta beste bat Txitxilipurdi edo, ez dakit nola den, baina uste dut bat dela ere bi espazio. Orduan, nik uste dut gutxinaka sortzen ari garela sare interesgarri bat, Euskal Herria mailan, iparraldean ere badago beste eskola bat, Baionan, oreka, eta, sortzen dira, sareak bezala, ez? Eta gero, badaude beste egune batzuk ere zirkoa hartzen dutenak, edo egonaldietan, Garaion, El Punto Gunea Iruñan, sorkuntza edo profesionaltasunari gehiago begiratzen. Orduan, nik uste dut momentu polita dela. Eta gero, profesionaltasuna bilatzen duten pertsonak ere behintzat Nafarroan sortzen ari dira, eta hori zaila da, porque, karo, ez baduzu garatzeko lekurik, batean sortzea bat, o bi, o hiru pertsona esatu duten, nik hau egin nahi dut. Niretzako oso polita da, ez? Ikustea hola pixkata onditzen dela gogoa eta esperientzia, eta gero, nik uste dut ere bai, jendeak bilatzen duela zirkoan, aurrak, lehengoan etorri zen eskato bat, klase batera gimnasia ritmikoakin aspertu egin zela, eta beste zer kreatiboagoa edo behar zuela, eta nahi zuela, ez? Eta, nik uste dut, nik esango nuke polita dela momentua. Aizu, Maitane Azpirozloidi, gustora gabiltza, baina arratsaldeko 6ak hementxe bueltan ditugu, eta agurtu egin beharko zaitugu, baina uste dute, hor utzi dugula, irekita bigarren kafe bat hartzeko proposamen hori, eta proiektu berriekin, eta gaur aipatzeko utzi ditugun beste hainbate gora berekin, hartuko dugu etorkizunean kafe hori, ondo baderitzozu. Oso ondo, bai. Eskerrik asko, eta laizter arte.
Laizter arte, Mi esker. Oian Amaritorenagen bezu datorren ostegunera arte. Hoxe. Ondo bidean, eta Bai. zuen zule plazar baduzu, arratsaldeko 4:05 hementsi izango gara. Naiz irratian, bigarren kafean, ondo izan, aio. Keep calm and bigarren kafea.